eta zelan ez, bolondrez guztiak, eta honen artien, hainbat otzara egongo di, hainbat produktu sorta, eta hainbat gauza lortu die, amaieran, emona alizeteko, adibidez hemendik ikusten dugu zen txorixo edar horrek, Txorixo gorda dize baten, eta aipatzeko da urtetik urtera, laguntzaileek gero eta geixa dizela bai, eta horre denak laguntzen da, gero eta handixi haue bihurtzen proba hau. Eta aurten gainera, errekorrak batitzeko asmoan adeukez proba honek, ze ja azteko eta bale lehenko errekorra gainditu da, eta izen ematien kopuru, handitzen doia urtetik urtera, eta barnotze eurixi anuntziot egon, ze jenti barren apunta hau izan da, eta baina aterri monda daula, hola menda hobeto. Musiki alde pini, o? Eta izen emondaben danentzako, kamiseta edar bat, egonda opari, eta aspeko zagardo botegie, edo larruz hauntz gazta. Bueno, hainbat kontu egon die, hainbat parte hartzaile bai, hemen aipatzen txu ez bai, favorito batzupe badau zela, guk ez dugu asko ulertzen, baina epinizko ezamen papel baten favorito itxurako batzuk. YouTubeen ja ikusten da. Ni bentzet ikustena. Hemen erditzen dugu talgo ikonito ez da izan da, baina... Hau pantalla ikusten da. Igorrena da. Bueno, baina zuzenien gauz emititzen YouTubeen. Gure da benak bere mugikortxuen jarraitu lasterketa. Esateku da, eta pobi dala YouTubeen, pirratia topau, eta nagertuko atzue zuzenean, esteka bat, mendi lasterketia daula txara trailena, eta klikatu antxe. Nik uste nahi gorretzen da. Alguna agertzen da beste esteka principali marik. Hau uste izan, hau fletxi? Izan bat, dejar de compartir pantalla. Izan bat. Igor, musiki aldo tepini? Pinia, bro. Igor, ipini hori, dronan imagena sartu bakarri. La menemo vuelo, Bueno, dronan aprobi ikusiko dugun txe, ia... Zain du buruek, ia gutxi iragozten bada. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través de la gran oscuridad. Bueno, imagen ederrakin hemen. Markinez zerutik begitzute. Era desberdin baten Martina Semengo irukixe, Beste Bai, forma baten dauen irukixe. Jakin ez ikigule zautu ez, zen nunda bilen. Bueno, hemen jentie badabil belotzen ja, laster dalako 10 minitxu barru txara, motxa, 10-11 kilometro gitxi gora bera. Motxa baina esplosibu, korrike ibilidan edo nor badaki errezan moten da bela, baina inen bidala, mendixen korrike, aipatu dugu lehenengo 3 bat kilometruek oso bizkorrak diela. Bueno, bizkorrak aldabelantzako, bizkorra ingo txule. Eta gero, zapolako txaran sartuteko bidie, ahaztuen eroimena, Markina Semengo Memoria Elkartiek Gerra Zibileko bide zahar bat berreskuratu eban 2018 urtien, Gerra fronti egozalako hemen 7 hilabetez, Kalamuan ikusten dugun mas, Kalamuan mendi edarrien eguesan alde batekuek, trintxeretan, hainbat denpora, eta bigarren gudalerruen eben hor Zapola eta Santa Fe inguruetan, 7 hilabetez geldi egon zan
frontie, gudalerrue, eta behin Gernika bombardatu ebenien, 1937ko apirilaren 26-en, behin horri bombardeatu hostien, ies egin eben hemen fronteko kidiek, eta oiztik eskapau biherri zeben, eta horren hostien, abandonaute geratu ziren bunkerrak eta hainbat trintxera, lubaki eta pixkanaka berreskuratu egin die. Zatitxo batzuk eta gaur, Gerra Zibil horretako lubaki edo trintxera horretatipe eingo dabe lasterka parte hartzaileek 2018 auzolanien berreskuratu ziren. Trintxera horretan zier eta Bai, holan, gaurko... Eta trintxera horrek ikusteko oso interesgarri dizen lez, karrera honek itxen da bena, lasterketa hau egotik, itxen da horre bidiek garbizeu mantentzen beste alegintxoa geixa. Da, edo nadeuk eskuragai jurnaliziteko ikustera, gure urrako historizia, pasauan urrako historiziako toki konkreto batzuk egon oso garrantzituk izen zinek hemen inguruen. Bai, hoxe eta Landro dinozulez, zapaldu eskero pixkaten holan egongo da, gaurko honetan 3 lagun hor pasau eskero neguen behitzen zapaldut egongo da bidezidorra, eta urtien gainera igertzen da jente geisha da biela, bide horretan zier, bide honetan zier, eta hori eskertzeko da urte osuen zier be, hemen ingurukoek gozatu ahal izeteko. Bai, inguruko zidorrak eta garbixek eukitxi konben izaten da horretarako, zezaten da caminante nahi camino, se hace camino al andar. Eta zelan ez aipatu baitxe bekaro, bidiena inguru honetan baserritxarrape gerua eta gitxia dauezela, eta igerri zen, mendixek gerua eta beste era batera ustiatzen dizela, alde batetik gero ez dakiu klima aldaketi edo zer da, baina bedarra eta idi eta gerua eta geixa, hainbeste euri, baina aldi berin gero hainbeste euski, nahizte behin desborsadori pasau, lehen behin pasatezan hemengo bide zidorretan eta urten 2 edo 3 bider pasau biherri zeten da bidie garbi eukitzeko. Aldaketi etorri da horbe, bisek, ez da klimi aldatu da, baina baserritxarrape eta animalixape gerua eta gitxia, mendixen. Zemate ustiapen gitxia egon, animalixenak eta antzerako jardunetan, mendixek gerua eta abandonau edo, eskate lagata goten dik. Eta, klar, horre bideu, eta gara parte, bedarrak mendixek ez dut eskantzetan da, azten da, sasisek itxen du beti gora, sinestu ezin da modunen. Eta urten be kriston biharra indabean mentxara traiekuek garbitzen, ibilbide dana edo ixe dana desbrosatzen, eta hori gozagarri eukiko dabe lasterketa honetan parte hartuko dabenak, hori be balorien ipintxeku da, eta pixkanaka antolatzaileek dinue, txaramotxekuek, irterara, 6 minitxu falta diela eta hemen kideko... Irtenerara urbildu mesede parte hartzaile guztixok, txara trail luzeku da, traileku da. Traileku irteneri dugu hau. Luzeku parkatu, bai. Txara traileko 83 parte hartzaileek, 83 parte hartzaile... Txara trail maratoi erdixe, 21 kilometro. Bueno, para los no vascoparlantes, acercaros ya, ir acercándose a la línea de salida. La media maratón de Txara Trail va a dar comienzo en 5 minutos. GPS eta hor da prest, pitadie itxeko. Eta gero ondoren, luego después, a las 10, dentro de 35 minutos empezará Txara Moch. A las 10 en punto estamos preparados los de Txara Moch. Y los de Txara Trail, ahora acercaros a la línea de salida, por favor. Antolatzaileek emongo dabe irterie, 5 minitxu barru. Luzekuek, 21 kilometro maratoi erdixe errez esaten da, emoten daue. 21, baina einen bidie hemengo aldapetan, Lautadan besti errazak izango 21 eta hor mendixen gora dauzen herripakin. Ez dakit dukegun hemen zenbakiri, baina horren momentu batzutan pendiza handuixek eitzen die, Eta izemateko portzenta jogiko da, baina mea betik gora, bunkerretarut, hor zer handuixek egoten da. Betu da, kamaretan ikusten gabiz, YouTubeen eskura, edo kezun gure kanalien, ikusten gabiz lehenengoko martxako jentiek agertzen hor fijo pinitxe hausan puntutara. Da, bueno, da lau minutu. Azteko. Bai, zapolan ja oinezko batzuk eta hor dabiz. Horreko xeko 8 urten die. Eta ja badabiz ja mendixen goiko aldietan ja arrimetan.
Bakotxa bere martxara txiri jungo di, eta horre da nire esan biakuena da kasualia esaten bate gentzuten badau edo, lagateko bidie txara traileku eri haringaringe pasetzen dinien, bidie zabalik izteko eskatu bide. Ez da izen egon estorburik. Bueno, oin hemen urteten dizenien, txela ningo dabe. Hasiko di eta pagatuko di began erut uste dut, ezta? Bai, herrixen zier bajatuko die, eta Artibaikaletik igezko ibilbidiaz batenaz Boluko Zubira arte jungo die, eta Boluko Zubixe pasau eta Bidegorrire pasauko die, eta Bidegorrixen ja Santiago Bidie hartu eta aurrera jungo die, Dentizi ondotik, Santiago Bidie benetan zoragarri dau. Hainbat erromez pasatzen dielako urtero, 30.000 lagunetik gora, hemen Markina Semendik eta Bidie ondo zapaldutela geten dabe. Eta tita baten hasiko da, txara trail lasterketa 63 parte hartzaile luzien, eta gero txara motzen. Beste, 100 piku lagun, 120 bat lagun, beraz, parte hartzaile ederrak. Tartien oinezku epe ikusiko dabe zibilbidien zierre 100 lagunetik gora jundielako jada Zapola inguruetan dabiz, Zapola, Santa Eufemi. Bueno, untxe antolakuntzako beste presizinuzko detailetxote mondostie. Esan dugu Boluko Zubixe pasako daula, baina ez. Aurten ez da Boluko Zubixek pasako. Boluko Zubixen parin eskertara hartuko dabe aldaola kaldien, eta handik jungo di zuzenin polieportio parterut. Eta bueno, venga, 3 minutu, genti hemen ja bero dau. Kuadrilla elegantie junto die. Ez, baina menga begire eta Markina Semendarra petexente hori oso posgarxe da berritxuarrape bai, aulestiarrak, lekeitxarrak, ondarrutarrak, baina mendaroku epe bai, ingurutakuek, baina urriñabaku epe bai, naparrak, zein hernaniarrak, zein portugaletekuek, gazteiztarrak, beraz, etorri dion epe turismu eitxera Markina Semen inguruek ezagutzu, inguru edarra daukagu zaben, askotan, bide, oiko biditatik aparte, bueno, Presdaz, piskat isilduko gara. Onja zerreri, irteneria jarriko gara Gurubelarri. Zentrau ingoa, zentrau. Gurubelarri jarriko gara, eta hemen jentik ez teuke guintzuteko gondiri, sino aurrera begire da, zuzen. Laugarren txara trail lasterketa 21 kilometroen biko da bez, eta untxe behatzi txerdixetan puntuen hasiko da. Eta horren ostien ordu erdi barru txara motx lasterketa. Laugarren urtia urten lehenengoz, Markina Semengo zelaixen urtera. Helmuga, prest lagunok, gozatu eta gozarazi! Bueno, hemen irtenera puntuena, eta dana daz kronometroi begire. Untxe, izango diz, 30 segundu falta. Alkara delantetako, prest da zonek. Bizikleti edoi aurretik, Agirre jongo da petota guzti. Bueno, eta hasiko gara, atzera kontugaz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aurrera, zira txara traile. Eta txalo bero bat hartu azbado, ezen mendenak euren erlojuari behitu. Apunteten da behia, bakotxa bere kronu behia gerondoren zela geratuko dizen. Euren kronu eta guri ondo funtzionetako. Velozidad darrien doi ez, aipatu dugu asieri oso bizkorra dala honentzako, korrike bizkorra itxen da berantzako. Lehenengo 3-4 kilometruek korrike oso bizkorra ingo dabez, baina gero eukiko dabe nun geratu, Hor ikuste guz, imagenak edarra gogoratu zuzenien dauela YouTubeen emoten. Txara Trail webgunien eukiko duzuen lotura hori, edo Txara Trailen sare sozialetan. Eta bizikletiaz imagenak ikusten gauz, tropela zelandoien Artibaikaletik. Bizikleta kamara honekin eta drona bebai, dronaz ikusten dugu, lehenengo tropentxue Artibaikaletik doiela. Ordoiez Bekoa arrabalien ziar argindarreko kruzi hartu dabe. Eta azeran zier, Boluko Zubixen eskerrera hartuko dabe oin. Eta
Velocidada edarra. Atarako dabe. Alda hola kalientzier. Aipatu dugu gero Santiago bidia hartuko dabela, eta horren ostien Meabe auzora Kareaga poligonuen eskumara hartu biko dabe, eta Meabe auzora igoko die, lehenengo aldapa ez da ingo horra, korrike igoteko modoku honek dabizenak, baina gero ja txaran sartzen dienien hor bai aldapie, ikusgarrixe, ibilbideu bardina ingo dabe txara motxekuek eta luzekuek, eta gero banatuko die, batzuk zapolan ja goitxi bera jungo dielako, trampatxo batzuk tarteko, eta bestiek oinok bedartza hundi eta Santa Fe bide junbierko dabelako. Bueno, geure gaitasun teknikue gora bera, hemen daukegu emisioi bat, kalitate ederrakue, dron bategaz jarraitzen gabiz lasterketie, eta gero ikusten dugu YouTubeen deukezu zen kanaleen, deukezu zen pantailatxo ezberdinetan, mendizien zier dauzan puntutan, dauzan zuzeneko kamarak. Kiroldegi ondora be heldu die, jada, bizkor heldu die, hone bizkor de eskorrik, Ez da... Bueno, ikusten dugu ambulantzi bape alia dela, lasterketa proba oro moduen hemen bermatute dauelako segurtasune bai berton fijo eta bai mendizien zier dabilen todoterreno bategaz. Eta gogoratu inok arazori baleuko, telefono zenbaki badola deitzeko, ezta? Hemen goiz kamara bategazia heltzen dan azkenak ikustera bintzet. Bizkor jungo die... Bueno, orduko zu ikusgarri txedo izela variantean algun zier Hor gabiz ikusten, parte hartzaileek, ordoie, manez, bizikletiaz aurreratzen parte hartzaileek, bizkordoi estropela luzetu da, Estropela luzetu da. Eta aipatu dugu, bitxartien, goizeko 8etan urten daben parte hartzaileek, horri biliko dielako zaten, euskixe ikusia zortxak. Horrek, egun sentiz toki privilegiagotan zier da bizikusten. Bai.
Ilunetan egonda 8etan hemen urten da benien, baina... Bai, ilusa marri zen da egizan, 8etan ondik ez da, argian dirik egon. Igerten da, fetxi pixat atzeratu indala urten. Bai, hilabeteke... San Migueleko egunetik eta ona, igerten da. Bai. Orgoi parte hartzaileek ikusiaz. Aipatu dugu lez, bidegorrixe oso bizkorra da. Honek asko da bizenentzako. Pero bakotxa bere ritmo horreiko dugu, baina laster ikusiko dugu horbeste kamara badaukegu. Meabe auzora kruzi hartu baino harintxu hau, Larruzkain baserri parien, kareaga poligonuen eskumara hartzen dabe. Hor Santiago bidie albo batera itxi, Santiago bidie Izubitxera doie, eta honek parte hartzaileek beti goran biko dabe Meabe auzora, eta Meabe auzotik behin Lekoizko bidie kruzagostien Zapolako txaran sartuko die aldapa benetan. Horrazten da, aldapa potenti horrazten da, Meabe pasotakuen, han beti gora katxondeu gametxitzen di. Bai, baina gero betrampa edarra dauki ez, horrek gogorra bai, baina gero pixkat bajatu, baina gero atzetik ion bidabe jantzileku bedartza hundi, bajatu barriro Santofuemiko zelaire, eta Santofuemiko erremitxara igoera motxa baina pikue, gero bajatu. Santofuemiko erremitxarako igoeneri eitzen dana, Santofuemiko jaixetan behitzen da, baina bertan azitxe bakarrik, honek hemendik azitxengo dabe. Bai, gainera alboratxuatik eitzen da, baina 5 minitxua urten markina semindar batek irabazi dau igoera hori gizonezkuetan. 5 minitxutan eitzen dabe, edo lauta piku, baina honek gehitxua biko dabe. Bai, arabe freskun estilako alietan. Hor ikusten da ibilbidea zelako politxe dauen, Santiago bidie, Romesen bidie. Zidorra politxe da. Zidorra, Artibai errekian. Udazken koloretako irudi politxe di, postu ebengan izier. Eitxuna xikin, egul bastartuta nungo dioztuek, nunun piluk behu igual agartuko di. Baina ondo zapaldute, aipatu dugu, azkenin herritxarrape desente ibiltzen dielako hortik, eta urtero 30.000 bat erromez pasatzen die hortik, beraz, ondo zapaldute dau bide hori. Ikusten dugu, zano aguni behar dugu zela prest mendixen toki desberdinetan. Betxu, utxe agirre ontsi sartu da. Agirre bere buru filmetan da. Utxe ja lehenguek poligonuen, eta eskumar hartu da beia da. Utxe ikusten dugu Agirren bizikletiaz. Hor lehenguek biskor doiez, Biskor. Ez dakigu hau gerrikadan, lehenguek txapele eta guzti zornotzarra favorituetako bat. Biskor doiez, honek oso biskor doiez, hor Santiago bidi albo batera itxi. Abixia di bilurgarri zera. Eta... Bilurgarri zizako abixia di darien. Untxelazte sartuko di hor bizikletien, lehengu bizikletia ikusten dugu, eta ia, untxe ikusiko dugu, ia. Lehengu, amendatoz, lehenko parte hartzaileek, gerrika, eta sudurrien zintxi ipiritzeko beste kide batzuk, hori ben modan ipide da, hor doiez, ja, asfaltu helaga. Lau lagun doiz horretik. Lau lagun, asfaltu helaga, eta Larruzkain baserri ondotik beti gora, tartetxu bat adabe, biskor jundi horrek. Gernik aldekuek, arrolapekuepe izendie pare bat. Eta tartia eta dabe, Laukide tartetxuaz, 30 segundoko tartiaz, hemen beste kide bat. Aldapie hasten dan lekuen, aldapie lehengu ez da ingo gorra, baina gero bai.
Laste hasi diz ezberdintasunek agertzen, Horra Hor, Markina Xemeindarra Arkaitz Galindez 5. eta 6. Igor Aulestiarra. Eta Gerrika Jundalelean eta Xuban Munioz gure Markina Xemeindarra be, lehen aipatu dugun Santa Fuemiko Ermitxara igoerako azken 2 urtietako irabazliebe aurrien jurei da, aurrien. Normalien lasterketa motxak eitzen ditu Xubane, baina urten luzera animau dala, Gaztie izenarren pixkanaka probak eitzen, hor ikusi dugu beste Markina Xemeindarrak, Beñat eta Aitor. Edarto luzetu da urte tropela, urtean hasieratik velocidade edarra ipini da bela igerri zen beste urte batzu eta tropela ondixo heltzezan poligonora, baina urtean erritmo edarra ipini dabe hasieratik. Hor ikusten dugu Inigo Zelaia Markina Xemeindarra be, aldapi azteko prest, makilla eta guzti, batzuk ikusten zu esan modun makilla barik, beste batzuk makillakin. Urtero erabiltzen dugu aipu, hor koldo be, anaixie, koldo Zelaia. Bueno, eta barriro esan, hemen ingurun zau esan jenti hori, korritza zeu izen hori, eskura bai dukizu zela irudidanok, YouTubeen sartzen bazara, Eupirratian kanalien, ikusi aldozue zeuen sakelekuetatik, gozatu aldozue lasterketa honegaz. Sartu bierzarie, Eupirratia YouTubeen barruen. Etan esteka bat agertuko zue, zuzenean ipintzen da bena, eta bertan klikatute gozatu izango zue. Bitxartin hemen ikusten dugu ja jenti berotzen, txara motxekuek. Ikusten dugu ja jenti badabilela atzera aurreraka beroketak einaz. Eta txara luzeko ja tropeltxu, aurreko jundi, baina hemen tropeltxu eldoi ez pixkanaka, tantaka ja aldapi azten. Ikuste guz kamiseta hori xazuen mordo bat, Markina Xemeindarra parte hartzaileen artien desiente dauzelako eskualdekuek etxe barritxarrak, berritxuarrak. Bueno, eta oine epur bat generokako ikuspegitik esango dutzugu txaramotxien apunto dizela 40 bat neska. 45 mutil, horrek esan nire... 35 mutil, baina hoxe, 40 neskakin, badoi bardintzen apurtxua parte hartzelien genero ikuspegizien. Eta luzi trailen zen bada. Ez da kasu bardine txara trailen 10 neska eta 35 mutil apunto dileko txara trailera. Traile gogorra hau da. Da, bueno, 10 neska baliente horrepe, hor jungo di. Bueno, pixkanaka jungo da hori be aldatzen gizarti, eraldatzen doien moduen. Kirolau eraldatzen doien moduen, hori dala urte asko kirolau inguruotan esan bape be ezagune. Eta hori pixkanaka indarra hartzen dabil. Egixe da, mendixek indarra handixe ukidabela inguru honetan Euskal Herri osuen. Aipatu biherrekue Artibai Mendigo lezale taldiek adibidez dator urtien beteko ditzu ja 80 bat urte. Bai, 80 urte beteko ditzu Artibai Mendigo lezale taldiek pentsau badi urte batzuk. Eta beste modalitate hau, bueno, mendi bizikletan be jente deselte ibiltzen da. Bai, mendire asko moda da jenti. Eta izelik igual mugarri modun COVID-an hostien edo azizalda derrepentin esplosioi bat. Dana mendire agertzeko, Bai, oitxurie inguruotan desenti egon da, baina hori hoxe, da diversifikau igul ez da. Mendire oinez bari, bizikletan be desente. Bai, oinor kurseten di, perretxikuten da bizenak eta haringaringe da bizenak, zidor bardintzutan. Eiztarixe, pesazo baten mordu ezien horrepe pixkanaka bajatu die, akaso? Bueno, eiztari txorizenak igul bai, baina basurdatarixek, domekero, erligiosoki horregoten di mendizien uren txaleko naranja egin bokadilo ondiotzu goten. Eta eskaladako epe, hainbeste ez, baina badauz batzuk, eta hori gaina, nik uste guz lehengue ja, bueno, bizkordoi ez, Abisa ditzen inan, bueno, ja, meaben, beti gola utxasiko die ja laster txaran, eta ja, zirugarrena pixkat sufritzen. Bai, ja, zidi, ja, tartetxu marketan etondi mea bera bakarrik alio die. Eta laugarrena bi ikusi duguz, Gerrika eta bigarrena ez dakigu Xuban izendan, Markina Xemeindarra, ez gara filibili. Baina lehenko laurepe banatu die, Luzetu edarra eta dau Gerrikak hor erritmo bizi-bizitxe ipini dau. Aurtengo 100.000 lasterketako irabazli ez Zornotzarra.
Hemen bombero zuhiltzaile begon zan hori, Markina Xemeinen. Eta hemen bosgarren kidie be txiri-txiri badoie beti gora. Igor izan da, Ulestiarra, bere etxeko bidie. Lekoizganeko errepidien zier eta 6. Markina Xemeindarra. Arkaiz Galindez, hau lasterketa luzietan oitxu hau edau. Baina motxien be atarako dau. Edo ateraten dabil. Bueno, gogoratu da hori, zuzenin gau ezela emititzen Eupirratiko estan honetatik, YouTubeko kanalan bitxartez, ikusi aldo zue zeuen mugikorretatik, gure da benak aldo ikusi zuzenien, txara traileko lasterkari sekuntxe momentuen eta gerotxua urtengo dizen txara motxekuek, txara martxaku behia mendixen gainiten egongo di. Eta gogoratu, 13 minuto geratzen dizela txara motxeko irtenera izeteko. Beraz, beste 3 minutu barru hasi hurbiltzen parte hartzaileek irtenera puntura. Txara traileku mendi maratoi erdixe da. 20 kilometro deukezena, eta 1300 metro desnivel positibue. Eta eguraldixe eurixe gondalez aurretik, izelek aurtenguen basi etopetie bastarretan. Horrek esan gureko dau, igual denporak ez dizela errekorrakuk izango. Astirotu erango txue, seguramente, korrekalarisek. Baina, bueno, nahiko ondo dauela ipatu dabe, aurreko behitzete eta ondo zapaldute da, batez be garbi pili dabe, bai sopladora zibilidi ostuk entzen, bai larrak eta horrepe asko itxen dau. Eta gune batzutan igula, basiek bai eraingo dau, baina ez da hain teknikue be, ez da beste lasterketa batzuen bezain teknikue, baina bai, badauk ez beran zatitxuek, bedartza hundiko jaitxier eta bedartza hundiko horre bada, ez bada, horre... Eta zerera be, bai, haue... Bizikletan adana... Bai, zapolako hasierako tramotxue be, bai. Bizikletak inbajaten dizen pistatxuna zierbe, igual aurrek urtin begozan han irristak adaren bat, eta aurten be ongo da. Posible da gotie. Ipurdi barron bat ikusiko dugu aurten be. Ipurdi barron bat ikusiko dugu. Baina, bueno, aurrek urtin be, irabaz litaiko batzuk edo podiunin metzet ipurdi marro ikusi gendu zen, beraz ez da ipurdi zen marratu dukitzi eta ondoitzi lasterketi ez duke alkarren kontrarik ezer. Claro, aipatu bidana aurrekupe arrizgau behitzen da, bera, normali hartzera ba, tranquila soiez, baina aurrekuk kutsillu aginetan eukitzen dabe eta arrizketen dabenak jausteko arriskue be, hautixo bedauke. Bai, benetan be. Saiatu itxen dize, Bueno, ikusteko ez hor, Jon Etxeberria beti gora meabeko auzugurien horrezkuman hartuko dabe, depositxo zarret izier eta txaran sartuko die ja. Tropela tantaka, korrik itxeko giro edarraz ikuste guztanak mangamotxa jantzitxe. Bai, gerotxua mangamotxin ibiltzeko giru igulatako da bondo inek euskixe altzeten danin, da inderbizkat hartzen da benin, baina momentuen hemen txaketia zegoteko moduko giru dau, freskuratxu dau. Moitzen ez da bilena, otitzeko arrisku duko. Ikusten gabiz, parte hartzaileek, dorsalekin da, lelego emakumezko epe pasaudi aspaldi. Bueno, amar gitxia die, beraz, txara motxeko partaidiek jun hurbiltzen irtenerako arkuan ingurure. 10 minutu barru lasterketi hasiko da. Hainbat postu badauko inguruetan. Aurten kaltzetinen ordezkarioa petorri da hor kaltzetinek erakustera eta saltzera. Eta lehartioi aman komunezkoak antolatute be. Eskualdeko ondakinen kudeak eta plana hobetzeko hor puesto bat ipini dabe. Martina Xemeinepe ondakinetan zer hobetue badaukelako eskualdeko beste hainbat herrixekin batera.
Eta ikusten gabiz, irudi edarrak aurten irudi edarrak Bai, benetan, bai. Eta meabeko auzora zelan heltzen dien, eta meabeko auzuen hartzen dabe lekoizko bidie, hor dabiz, aleginean aulestiarrak, bide hori konpontzeko esan ez, karo, egunero horti dabiz. Bai, eta kamioi asko be, bai, eurekin batera. Karo, kalterak, eta esaten dabe, karo, eskolara be, DBH-era eta aulestitxik, markina semenera etortzen die, eta hor autobuse egunero, bierrera be bai egunero, hor 14 kilometro die, baina oso bideztue, eta gatxada, arrixi edauke asko, baina diputazioa IRKR da bizaulestiarrak herri txikiak bizirik, eure dinuen lez, herri txikisek bizi alizeteko, bide hori konpontuen biko litzakela, gainera garraio publikoe oso txarra daukia inguruetan herri txikisek hori onartu bida. Eta errestasunek bapez, eta bueno, bentsete protesta hori eitzen dabe, RKR, herri txikisek, bizirik mantentzeko. Eta zentzure duk aldarrikapen horrek, ze hor bidetik ibiltzen denak badaki, zelako gurutzatzeko formak egoten dizen beste kotxe eta kamioiekin, eta bai, egoten da arrisku, benetazko arriskue. Alde batera dukezu hormie eta bestera dukezu motie, gutxi bera. Bai, da, gu markina semeia zuerti dukegu, ze oso ondo kokatutegaz, bai, garraio publiko betxukune da, bide ondo da, oin beste variante bat bidabe gainera, bigarrena bidabe, eta kamioien trafiku eta lasterra hemen aurretik ikusten dut zen kotxe danape, asko gitxitzuko da trafiko hori, varianti eitzen da nire Etxebarrireko, horre fabriketa doi izan kotxe danak, fabriketara doi izan kamio danak, txatarri ez, fagorreko horrek kabezal industrialak, eta hori erabat eraldatuko da markina semein be, hori oso gozagarrixi izango da ekintzak antolatzen dugu zenentzako eta bai nausixentzako, zein umikin kalini biltxega zenentzako, zein danontzako. Urrengo irteneri bidi inberto ningo dugu, arkuek. Egongo daukera hori, momentu puntualetan bide hori zarratzeko, ekintzak eta itxeko, eta asko sobeto geratuko da dana. Bueno, hori 2026ko amaieran amaitzuko da bela, así que ez gara aurreratuko. Bueno, datorren urteko ordu nondinik ez amendik itxen badugu, urtengo mun izaniko dau. Ze urten betxu zelako estana eta ez dago txiringu monto dugun. Bai, lehenengo zaurten txara trail lasterketak hemen markina semengo zelaizen atzeratu izan lasterketie, aipatu dugu horretipe azkeneko urtietan, aurreko 3 urtietan, arretxinako jaixen barruen eitxezala, baina urten atzeratu eta markina semengo mendi asteburuan barruen antolatu die lasterketa honek. Bai, interesanti da, mendixe buruzko aktibidades berdinek. Bai, dana bateratzie, gero arratzaldien hitzaldi bat egongo da markina semengo nutrizionista aditu batekin, eta oian askorbe behitia mendi lasterkarixaz, eta bixer goixien be, familixeltzako, egongo da orientazio martxa urtero antolatzen dana, Artioen mendigo lezale taldiek antolatute. Bueno, gogoratu parte hartzailean hori, hitzako arkuen barik, kideko arkuen izango dela irtenera, beraz, txara martxako, txara motzeko parte hartzaileek hurbildu kideko arku urdin argi horretara. Hori da, txara luzekoen moduen, ordaz GPS epe martxan ikusten zuez zintak nun dago esan. 6 minutu geratzen gaku zuntxo momentuen irtenera moteko. Para los que no hablan euskera, por favor, acercaros los participantes de Txara Motz al arco de Kide, al arco azul celeste. La salida se dará en 5 minutos. Kide kooperatiba, eskualdeko beste kooperatiba bat, 50. urteurrena ospatzen aurten, hainbat kooperatiba dugu zorionez, potentiek esango guz, inguruetan, bai eikabe, bai babeslie, bai zikautxo, lan asko sortu da benak, eta olako ekintzetan asko aportau da benak, euren arlo soziala asko landu da benak, eta hori ere balorien ipini bida, aurten kidek 50 urte, Fagorrepe ospatu zitxun 50 urte, eikape bai, zikautxope bai, azken mende erdi honetan asko eragin da ben, kooperatibak dielako inguruotan eta parte hartzaile kopuru edarra txaramotzen aurten, aipatu dugu lehenengo oinezku epe 100 lagunetik gora urten da bela 8etan, gero 80 piku lagun txara traien, eta untxe urtengo dabe segituen txara motxekuek 11 kilometro bizi-bizi eitxera bestie moduen azieri bizkorra oso korrik eitxeko bizkor korrik eitxeko modukue, eta gero aldapa edarra eukiko dabe Zapolako gerra zibileko bide zar berreskuratu horretan beti gora, bunkerra albo batera laga trintxeran zier sartu Zapolako
tontorreti pasau eta gozatu eta gozarazteko hemen laugarren txaramotx lasterketa honetan Markina Xemenen. Bueno, lehen esan dugu mogun, neska peorten pilo badatoz hemen txara motzera, berroi bat esan dozkue, eta hori ikusten dugu jente guzti berotzen, ja urduri, irtenera puntuen. Gogoratu amaiera nanoagune berezitxe eukiko duzuela, plantxi hor da bizmartxan, usaile ja, hemen dipixixe hartzen da, Hartzen da. Plantxa edar bategaz, igez bezeiron pitxotik gora banatu zitzu estan aurten gehitxua egongo tedien. Bueno, danak ja mentxe prest, erlojue beratzi bertan mazazpi 10 segundu marketen dituz. Eta gogoratu ikusliok hemen ingurun zauezenok aldo zuela zeuen mugikorrakin jarraitu eupiratitzan YouTubeko orrialdetik zuzenien. Sartu YouTubeen, txara trail, eta agertuko atzue, edo eupirratia sartzen badozue, topauko dozue. Urdur ikusten dutez, hemen eneko. Bueno, berotu bida, hau bestikin ikusi dugu modun, biskor urteten dabe, hasieri oso biskorra dalako. Tropela edarto luzetuko da Markina Xemengo kalietan eta Santiago bidien zier, eta badatoz. Bueno, ja, zagerako puntuen lerratzen da biz. 2 minutu azpitzik geratzen diz, azteko lasterketa. Erlojue beprez deukeze danak. Bakotxea bere kronue aldin eruteko. Horbe aldaketa ondixe etorri da. Izan bire, hemen txistu bat entzuten dugule, kronometrajeko zelulena izango dela uste dut. Eskobi prest daukogu eta tropela edarra urtenguen, txara motxen. Tropela desentie. 10 kilometro pasau. Bueno, azken minutu sartu gara, atzera kontuen. Ordu erde badie txara traiekuek urten da bela, eta laster Zapolara helduko die. Laster ikuste gu zamen kamaran zelan Zapolako hornidura gunera 6 kilometrora helduko dien. 6 kilometrora. Beraz, velozidadea edarri juten dionek, Landro horrez dau... 30 segundu lasterketazteko. Ez dau bromarik eta honen pesta be... Bromarik eukiko... Velozidade edarrien urtengo dabe motxekuek hone gainera 10 kilometro deukiez eta... Laster eukiko dugu zemen bueltan... Markina Xemengo... Bueno, atzera kontu azten da. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, altzi. Hori badoiez. Galguilez urten dabe. Hone peigertzen da velozidade edarrien, karo, motxo izen eran. Honek harina jungo di. Normala da modun, ez da bardine 10 kilometroen edo 21. Eta honek urten dabe velozidade edarrien. Aipagarrixia urten oso bizkor urten dabela luzeko epe, inozu abiabe urten izen dabe. Bai, da arek berez, inderra gorde miko leukia aprotxo bat. Bai, baina daukenak ez da bardine. Daukena bauke. Batan velozidadie, batantzako suabe eta bestiantzako bizkor. Ez da horretan bata zenbat ibilidan, aurretik zenbat egun dauken. Zutzako suabe izen aldana, nintzako oso bizkor da. Edo batentzako aldapi izen aldana, bestiantzako ez da, aina aldapi. Honen suabe nire topetik gora da. Claro, horre, beti, txisti eta jentik izan dugu, ez da, nien nabil ezebe da ez dut entrenauta, karo. Aztin bibiderri biltzi batentzako izango da ezebe zibiltzi, da beste batentzako, Landro, zutan itzako hoi momentu honetan, aztin baten ibiltzi, ja, la ostra. Horrek, aztin eitzen da, benik urtin eitzen dutena. Ja, Bueno, geure almen teknikukin hemen gabiz
jarraitu nahi zien, eta barriro begogoratu, YouTubeen dukezu ikusgai, zeuen mugikorretan. Hor ikuste guz, Manexen kamaran, bizkordoiez. Bolure helduko die. Boluretzeko martxan deiz bai. Eta hor aldaola kalien eskerre hartuko dabe. Nei, bizkordoiez hori, bizikleti behanen Bai, bidabe eta. bizikleti zinindoiela moten dau. Janen bidabe. Hor ikusten dugu aldaola kalin zier, ja tropelalia luzetzen. Bai, martxa darra da horre, horraikak edartu altzetetxue. Emoten dugu, herri krosa balitzak lez da bizela. Bai. Bizkor altzetetxua ikak hor. Bai. Gerrika pasau da lehengue ikusi dugu hor, lehengue pasau dala bera bakarrik Zapolako anoa gunien. Ja Zapolan daz. Bueno, txaratrailekue. Bai, lehengue. Zapolan. Tartetxua eta dau, Ander Gerrika Ander Gerrika etxeberria da. Aurten 1.000 irabazitxun zornotzarra, doien lehengo postuen. Beste urte baten betorri zan ona, baina ez ban egun hona euki edo bosgarren iban. Esan gustora geratu. Zori, guzti oso aurten errekorri batidu aldabela? Hapen bigarrena behia, bigarrena dator Zapolan. Txara luzekue. Hor, leheneko txaramotxeko neskape ikuste guz. Naia Ibarzabal Markina Semendarra bigarren doie. Igesbe bigarren ene ban. Beti podiunin. Beti gogor urduri dauela esan dau, baina aurten Luzio itxekotan euela, baina gero Luzio itxeko entrenau bida. Eta ez da barrez gau, eta... Lehen esan dugu modure, honek psiak itxitxu entrenenten bada ja pentsatzen dabe, ezin daula luzera gu, baina jokatuko nuke Luzime ondo ingo lukela, Jo, da mendator, irugarren edo laugarren ez dakik, baina Igor Aulestiarra, ondo doie, beti gogor hortxe, Veteranu urte batzupe badaukoz, baina... Tarte darrak, ja zabaldu die, Zapolara jau eta ja tartik itzela die, lehenguen artien. Bai, Igor gogor, Hemen dator beste bat. Hau Arkaitzen moten dau, kamiseta bosgarrena, Arkaitz Galindez Markina Semeindarra. Hau Luzietan oitxua da, baina gogor doi oin be, Bosgarrena eta seigarrena moten dabe. Beñat izen da besti, ezta? Etxe barritxarra, Beñat. Bueno, txaramotzekuek variantian parin zierdo izuntxe alioko di dentizipareko rotondara. Bai, lehenlego neskakin doi emanez. Eta bitxartien ikusten ga, Zapolara zelen heltzen da bizen, 7garrena eta 8garrena gitxigora bera. Horde, tak, erlojua ibitxutze eta badoi egora. Ba, bakotxa bere referentizatxuk, hemen importante erlojua zeintzetxuz, Dara kalkuletako euren ritmu zelan zaindu, zelan mantendu. Bai, hor behi iraultza bat etorri da, lehen hori ezauen, eta lehen pulsometru ipirizan bere garaixen modan, 80garren hamarkadan, 2000garren hamarkada hasieretan, eta gero etorri zinon GPS-iek eta denporak eta potentziometruek eta bar biziletan hain modan ipirizienak, eta, bueno, kirola zemat eta espezifiko hau izen, horrepe teknologisibe garatzen doi, Ba, egokitzu indi, gauza bakotxera, bakotxa bere ritmo kardiak, eta danak zaintze juten di, denporak zematin da bizen, kalkulu kataraten. Eta espezialista hau indi, entrenatzaileek eta bai igertzen da, eta igerri berri, holan ikusten da, medixie behi gona indala, nivel medixie, hau da. Bueno, txaramotzeko ja, dentizin parera, untxe laster sartuko di Santiagoko bidien. Eta txaramotxekuek bizka horretorriko di bueltan, Ordu bete bueltan ibiltzen die, ordu eta 10, ordu eta 5. Bai, honek 11 eta piku horri biliko di. Eta besti epe, 2 ordu bueltan ibiliko die, así que... Hine, 2 ordu bueltan, 8 kilometro mendixen gora, Makina batzu di. Lehengotik azkenen gora.
Hor ikusten dugu, ja, zidor hortan. Lehen esan dugu modure, negu koloreko itxura bategaz. Bueno, Aitor de Paz eta Berritxuarra, Aitor de Paz Markina Semendarra eta Berritxuarra Burgain, pasau die. Bueno, eta gogoratuko dugu, gaurko honetan hemen sarixen hartien dugu esan produktuen hemen bertokoaken produktu dizela. Bertoko ekoizliek euren produktuk emotetxu eze parteidien hartin banatzeko. Zegeronek lehenenguk bigarren eta hirugarren eguko dabe sarixe, baina sosketak egongo dit danen hartien, parte hartzen dabenen hartien. Kasu honetan ez dakit tan txuleti, baina dekoguz produktu pilo bat bai. Beste da paso duntxe Zapolako anoa gunien. Da zeten egon harimon, sosketan sartuko dizen produktuen hartien, 25 lote inguru sosketatuko di. Eta gero gongo di arbel batetan idatzitxe, hau parte hartzaientzako datu da. Momentu honetan ez dut uste guen zuten ongo dizenik. Eta horre ongo di sosketan, Bermeo Solok emondako produktuek, La Norteñak emondako lotiek, Opela Gozotegiak emondako gozari bonuek, Tate Gozotegiak emondako bi panetone, ez dakitela gana zer den behar, Ziklos Manuk emondako Scott Kinabalu Goretek iru Goretek zapatilla, Kinabalu iru Goretek zapatilla parea. Nik Scottire Goreten niapestan nahia, joia, tronko, luzidu da, bizikletak emoten da ginen baina. Irabazleak taila eta elbidea emango dizkigu eta etxera bideliko dizkiogu hori Ziklos Manun partetik zapatilla elegante batzuk. Eta sari xepe, aipatu ingo dugu. Sari banaketi... Bueno, ordu bat alaren gitxia hueltan izango da sari banaketi. Eta edo azken korrekalarixe harina hueltzen bada, azken korrekalarixe heldu ondoren. Markina Xemengo plaza barripien, hemen txegeu gauzan estan honetatik kanteko duguz. Eta txaratrailien emango di. Lehenengo emakume zein gizonezkoentzat, txapel bordatu bat, hotzara bat eta €1. Bigarren emakume zein gizonezkoentzat, oroigarri eta 50 euro. Hirugarren emakume eta gizonezkoentzat, oroigarrixe eta 30 euro emango di. Eta txaramotxen, lehen emakume zein gizonezkoentzat, txapel bordatu eta hotzara bat. Bigarren emakume edo zein gizonezkoentzako oroigarrixe, hirugarren emakume zein gizonezkoentzako beste oroigarri bat. Lasterketa bisetan, lehenengo Markina Xemendarrak bai neska eta bai mutilei, hotzara bana mongoko baitxe. Laster ikusiko dugu txaramotxeku epe Jaruzkain baserri parera etortzen, bitxartien Zapolako hor ikusi dugu Koldo Koldo Zelaia, Markina Xemendarra Etxebarrin bizidana, hemen Jono. Inguruko epe desente hori oso posgarrixe da, ingurukoek etortzi, Bai, berez hauek lasterketi inguruko jentiaz, hasi niku da, baina, klaro, kanpotik eatortzen dizelez figura hondizepe bai, pixkate ez da izan inguruko jentie tapaute lainotute geratu, oso garantitzu da ingurukoen parte hartzie. Bai, eta Markina Xemen ez da hain handixe, baina inguruen badauke herri handitxoek, adibidez untxekarrizkoe kartel bat, Eibar gure aldien zatixe handixo belaizta asko bajatu dan azkeneko urtietan, biztanleko puru aldetik. 12. hasierko herri lastarketa ingo dala, azaruan, 15. arratzaldeko 6etan, eta izen emateak 15 eurotan sailkapenak.com webgunien hasierkoebaz, txikia ingo da 5etan be, Eibar, bertan daukegu, geure mugakidiek hor dau Mas Kalamua, Elgoibar, eta... Hemen Gipuzkoaz frontera desientei daukegulako, bai Mendaro, bai Elgoibar, bai Eibar, gero Bizkaixen Maiabiaz, eta beste hainbat herrigaz, eta
Txaramotxeko lehenguek ikustegu, hor Ibonen paretik, eta velocidade darrandu izan, lehengo irurek, ikusi da bezema denporan egin daben erlojua ibeitxutzie, eta aldapan beti gora zidie. Bizkor da jesonek, Egun da berrota sortzi, da berrunda amabi. Lehen. Markel Ortuondo lehenengo motile, da... Hor pasau die, berreunda amabi dorsalagaz, Markel Ortuondo, Timo Estarra, eta eunda berrota zortzi dorsalagaz, Lurrokor, Arraitu Nondi Arnani, arra pasau die lelego, velocidade edarrien, bitxartien zapolakuek ikusten gabiz. Arkaitz eta Mikel Ugarten kamaran ikuste dugu hor, Arkaitz eta zelan bajadie ja, azten dizen pixkanaka porlarien beti gora, ja Zapolako... Bai, Zapolako bajada da nahi hostien. Lehengo ella da, lehengo abitu jamentuen badau, Gerrika, herri bazuen. Txara trailekun lehengo Xuan da aio hori, doi herri basora. Ba, Xuan doi lehengo? Ez, bigarren. Ez dugu ikusi Gerrika. Xuan Murioz guren, utxe konturetuko daia. Kamara desberdinetan ikusgai dokezue YouTubeen, zelan doi esan puntu desberdinetatik pasetan. Ja, ritmuk oso desberdinedi eta momentu batzutan ez gara goten bertan puntuen igual, baina seinali epejunetxeak urratzutan. Baina kamara pilo badaz eskura ikusteko YouTubeen konektaut ikusi. Ba, untxe Gerrika bigarren, beraz, Markina Xemengo Xuman Murioz guren doie lehenengo postuen, 30 segundure Gerrika lehen pentsau lehen isoiela, baina Xuman galdut eukiogu. Bisek batera jundie meabe hau zuen zier, lehenengo aldapan, baina Zapolako aldapan emoten dau Xuanek. Tartia atadotzela, 30 segundu, beraz baduke bere tartetxuen ikusi bihar luzera zelan aguantatzen da ben. Motxien inguruetan oso ondo ibiltzen da, baina normalien lasterketan motxak egitxu eta 21 kilometro zelan aguantetu etxut, baina emoten da benez oso gogor Xuan Munioz guren Markina Xemeindarra. Hirugarrena be hor daukogu, lehenengo anua puntuen eta baitxe be Motxeko ez, Martxako kidiek. Abitu jametuen horrepai geratzen die, edarto, 8 urten da be. Bi urdu ja hainde. Bai, desberdin izango hor anoa gunitan itxen da bezen geldiunak txara trailekuk eta txara martxakuek. Claro, ibili be ez da bardile eta batzu aste barru zenbat ibiliko hilda bestik. Txara martxaku pek izan, egune politxe duki, ibilbide elegante bateaz gozatzeko. Etxe, kompetiziora ze juen, egun pasadar bat etxeko moduko giru eduki, Momentuz, laino apur batek tapeten dauen euskitxue, baina, bueno, ia pizkatxua getxua berotzera jeten bada.
Ikusten dugu hemen ailegetan... Hor, Aitor eta Burgain, Berritxuarra eta Markina Semendarra, ja bajadia, Zapolako bajadia maitxu hostien, hori gogorra ingo da, bajaten etorri hor bizi-bizi, eta hor berriro, txak, hori jarraitzu bihar, Eta horre, lehen izan dugun, hor labana behigule hongo da. Bai, bizikletentzako indako bajadan zati batetik itxen da bebitzet, eta aldapa edarra dau. Eta hor txaran ziketu bezan ingurule inbeste. Lehenengo neskide mea bera haietan deukegu, horre aldo ikusi kamaretariko baten. Igor be pasau da, laugarrena edo mosgarren badoi, Igor Aulestiarra, seigarrena bai, Beñat, etxe barriku, Beñat honen dia. Bizikletan oso ondo ibilitxeku, gazti, Hogeta urte dugu etxusoinok. Eta Arkaitz Galindez, Markina Semendarra eutxe anua agunera heltzen. Segi edo zazpigarren, beraz, inguruetako oso gogor da biz. Arkaitz Galindez izan da hor pasada dana. Bai, seigarren edo. Beñat honen dia etxe barritxarra aurretik. Bueno, meabeko puntu eme jabadu egenti gorutz, lehen zan duen horra bunkerretako bide gogorrotara. Horre teizema metro dizen, hor meabetik eta bunkerrera inun eneko zema metro izango di hor. Meabetik eta bunkerrera hori goneria gogorra. Desnibeltxu da, desnibeltxu duke horrek zuzen-zuzerian igoten da. Hor kable elektrikuan pareko unakadatik. Hor, lehenengo ikusteko, Xuban, lehenengo postuen mantentzen da, eta oso bizi, korrik, oso bizi. Jantzilekun gora hasiko da, oso bide politxe da. Jantzilekure doi hor, tak, badoi, etirri gora. Eta amazortzi dizenin hasi dugu. Amazortzi minitxun, amendik gara, Eion bida, Oi, amazortzi ez, barkatu. Berrota sortzi, barkatu, berrota sortzi. Urran dauke ja, urbildu indagarrika. 20 segundure, baina, bueno, badaukie nune... Bai, hondik geratzen da, hor geratzen da distantixe, horrek gogortasun daukenak erakusteko. Bai, ze hor jantzilekuko aldapie oso gogorra da, zati baten sokatxu eta biritxe dau, basi dagoenin da erresteko bai igotita bajatzie, eta behin jantzilekure igondakun pixkatxoa bajatzen die Santo Fomiko zeleire, eta barriro igon bidabe... Hor deuki, esango duk, jantzilekura jotekun deskantzu puntotxu bat, ondoren gero barriro aldatz gogorra jekitzeko. Eta gero bajatu barriro zelaire, eta bedartza hundiko aldapie. Eta ikusten dugu martxako motxeko jentie heltzen da biela, eta ja pintxu jaten da bizela, Habituallamientue hasi de martxan. Habituallamentora ja lehenengo bezeruek eletan hasi di, eta hemendik aurrera ez da hor faltako usain gozorik. Bueno, velozia darri nindabe, 10 kilometro itxeko. Bai, kasi kompetitzen azteko mogun dauzela esango nuke. Jo, 2 ordu eta pikune... Ona daula dinue edo zer, ona da pintxu ona? Ona da... Generu ona, kosineru peonak... Edarixe, janarixe, zer ez da falta kafibe baina idaben antzat. Zu kafe gineko? Zerbezak eta refresko edo beba, Bueno, pilo bat kamara dukeguz eskura, momentu honetan pantailan ikusteko toki desberdinek. Martxakupe ikustegu zela netzen da bizera. Multipantallas. Eta martxakuko nezedi, ja, eskilarak? Bai, gora heltzen, ja, Santo Fue, mire, paraki edarra, holan ikusten da, hori... Goixene giro darra da, hor Santa Juan itxik, lainoik ez dagoenin bizta itzela goten da. Da, ikusten danez hemen kamaran, niko argi zamar da, goiko partia. Bai, edarra. Ikusgarrixe, horre martxakuk ikusgarri ikusten die.
Bueno, pixka komentari sotu egingo dugu zertzuk dago esan. Anoa gunik adibidez, mehaben da bat, laugarren kilometro inguruen, Zapoloko likidon anoa guni txaramotxeko lehengoku 5,5 da. Herribasoko pagadixen 7,5 kilometroen ure da isotonik eta fruti deuki, Santa Fumiko bolatokixen 11,5 kilometroen ure deuki, Herribasoko pagadixen 14,5 kilometroen ure isotoniko fruti deuki, barriro. Zapolako arrobixen 19 kilometroen ure isotoniku, txaramotxeko bigarna izango dau. Eta gero elmugan deuki kriston festinen, bete-beten amaitzeko. Eta gero detaile modun, anoagunitan ure hartzeko iko, korrekalari pokotxeak, beran edela ontixe bigun edo soft flaska eraman biko dau. Anoagunitan edo ingurutan zabor poltzak egongo diz, eta horre momentuz ez da penalizetan, baina hor txirrindu lahitzen muna zibiko litzak handik kanpora botaten da benari penalizetan. Eta bueno, elmugaratzien gero, komentetako dutxak ikuko da bezala, autokarabana gunien, ikuko txuezen. Eta sari banaketak ordu eta glaren gitxia bueltan espero di izeti, eta hori izango da azkenengo korrekalarixe harina heltzen espada. Da heltzen bada, harina gondi izango da. Gero, sosketi behongo da, baina, bueno, hau korrekalarixientzako da batez be garantitu, ez dut uste ni entzuten nago izan egun momentuen. Bueno, irudizitan dugu eskilarak. Eskilaretan ja, txara martxako jenti ikusten da gora eta bera, eta euskixe joten da bela ikusten da hor. Hemen behasi da zoze matuntxen lainuen atzetik agertzen. Espero gehitxua jarraitzien, ia lainuak baimena moten modozkue giro pizkatxua eta peltxu egoteko eberdi aldera. Sari banaketak deitzeko. Eta, bueno, ondiek ez dugu komentau aurtengo favorituek zeintzuk izango litzak esan. Emakumetarako Irantzu Txintxetru agertzen da hemen, campeona del mundo con la selección española. Hau Ander nintzier funda? Bigarren? Ander bigarren funda? Bueno, hemen geukezan apuntitan preparaute ortengorako gizonezkutan favorituk Ander Gerrikatxebarria, Zornotzarra, Jon Goiria, eta Xuban Muñoz Guren, Eki Zukia, eta Arkaitz Galindez, eta Sabintzen Arrozabetia, Irtama urtegaz be irtenean eukigule. Baina horre esan dut ezen danetatik, Xuban doie momentuz aurreko aldien, Ander uste tirugarren deila. Bideari, da, honek, kaltzak, da, kaltzak. Hori esaten azteko edo, berua, eurek aliauta gero. Manez konektatu hori, bai. Korrekalari zik aliauta gero. Bai, jenti etorri da. Arbelin idatzi txedaz. Bai, esan dut hori arbelena, baina, bueno. Gero alieten dizenia zikona hori repezitan fuerzia. Hor jarraitzen dugu ikusten txara martxako jenti eskilaretan gora. Eta mehabe, jenti hondik alietan ikusten dugu.
Iberetan, gentiek, martxie, gogor, euskixek, epel eta girue fenomeno. Zapolako puntotik untxe uste dut, txara martxako bat agertu dela. Osea, txara motzeko bat, parkatu. No? Baina ez da itzingoa lehengo gu, edo ez da bagarrena? Ni agalduten, ni ez du ja, kontutan, zein nundan. Hor gabiz ikusten jentizela majatzen dan Ermitxako eskileretatik, parajie ikusgarrixe, gentie batzuk gora, bestie bera. Saioa entxupaute da? Bai, Saioa saioan eskinan da, baina kamari duke honan. Saioatik pasaudi. Bai. Kamari itzun bida. Alasne ipinia. Alasnetik pasauko di, drona berak hartuko txu, Alasne bada? Bai. Bueno, hor dugu jatrona behai dien, irudisek ikusteko edarrak zer di beurok. Honetxe bize dioen, Bai. Anfolduen ikusten dugune bidetxoti bajatuko die jantzilekutik. Hori da. Han hemen dizki plan oso ikusten dugu zelan bajatuko dizen, eta beste irudi bat dugu bai eskilaretak usta? Bai. Zoragarri Larruzko gaztaldegixe behan behien ikusten da. Inguru benetan edartu dauki, ez hor Larruz gazta gehitxetxu ez. Eta beratxua Baskaran gaztak, beraz inguru honetan Bizkaixen ez dauz gaztagile asko, eta inguruetan zorixonez Markina Xemenen bi gaztaldegi eta bi zelakuek. Alkarren albundaz, eta bisek aurreko urtien sarituek izendi parte hartu da ben lehiaketetan. Eta jateko behi ikusgarrixek, klaro. Bueno, bai bata bai besti, bakotxa bere estilu duke, eta bise di itzelak. Jan bertoko produktue, galdo zuen da niementzet, itzela duke guz da, inguru honetan. Hemen bertoko ape, nahi beste produktu motetxu ez, sariketa honetarako, da bez askotarako. Martxakuk ikusten gabiz, Benetan humoretzu, giro edarra da, jenti posidabil. Zei gerri zen, euskixe behorduntxe txak, dronaz ikusgarrixek irudixek, eta Bazara berde, hor bat. Zein da, Xuan? Ez. Edo, beste bada, ez, hirugarrena eta edan hori. Bueno, kasualitate, gure parte hartzaile grabetan zegoen kidiok ikusten ma zegoen, kamarakin zaindu horizontaltasunen mesedez. Igorrio ikustegu hemen, jantzilekure heltzen bosgarrena, lehengue pasau die. Hor, Igor bere terrenutan ja, laster, Aulestiko terrenutara sartuko dielako baina arte Markina Xemenen hor dator. Aulestiko lur zailetan eta hemen dator. Xuan ikustegu ondino lehengo, bera helduko da Santa Fuemiko tontorrera lehengo. Iraian hogeta bixen domekan berak irabazi ban, Santa Fuemiko Ermitxako Igori azkenengo bi urtietan berak irabazi dau. Ba, betxo, hemen dator lehenengo postuen. Sokatiran hasi zan, Sokatiran oso gogor mutrikuko Sokatira taldien, eta tarteka entrenetako eta mendilasterketetan hasi, eta hor behibiltzen da, Sokatiran bada, baina urran gerrika, 15 segundure gitxugora bera, lehenguan zera, hor biztan dauke, hor dator gerrika. Igularintzua eta den alen baino. Igul izango unke bitxerti bizkan moztu inotzela. Hor, dronaz ikuste dugu, zoragarri. Dronaz dugu, kalitatezko irudi bat. Tartetxue dau, baina urran, alkarrengandik oso urran, Xuan Muñoz guren Markina Xemeindarra, eta gerrika gogorri jako, Eneko, ez, gogor. Atzo honitzen gerrikaz berbetan deitxu jozten da, hoxe, kantzaute da bilela, ja, temporadie bukatutzat emoteko, ja, azkenengo entramentu, ja, gitxi dauela itxen, eta
aldapa gora kosta bitxe jakola oin apur bat, baina aldapa bera eta lauen oso bizkor da bilela, eta hoxe, ni pentsau dauela etxaitzen ataki joteko behartza hondiko bajadara. Claro, Luzi eitzen da, hori aurreko Orduan urteetan zu dinozune da, horre tekniki da bilela ja gainentzen, hanken gainien. Taktiki. Taktiki da bilela gainentzen, inderra gordetan egon dala horbeti goran, eta berutzi joko da bela atake gogorra esan gurozu? Bai, hori da. Esan daue, goixinbe esan daue, lehenengo ikusin bidabela ia hankazelan daukezan, eta pasan aztein aramotzen bigarren eneban, eta pasatxo hartu ban, da hoxe, ez dau jakin seguro zelan egongo dan, eta atzo esaten otzen modun, importanti, hemen, txaratrailen papelan gainen erretzen moten dau. 20 kilometro 1000 positibo da emoten dau, baina ez, oso gorra. Lasterketan ibili garino baki hau, engaina hutzen daune lasterketik, zehasieri laue da gero metro asko, kilometro gitxixen batzen di, orduan. Oso gorra, eta bedartza hondik gainera, ailegetie indarraz, oso garrantzitzu da. Ze bajadie, bizkorra da, harin jun leike, eta gero, azkenengo entzerroni, Elandro, azkenengo entzerroni. Zuban ja eskileretan ja ermitxerutze ailegetan. Bai, atzera begire doie, bai. Lehenengo kuia ermitxan dekogu. Ermitxa igora beste velocidade bat eruan, karo, ez da bardine. Baina orduan belelen. Orduan belelen, lau militsuko esfortzu esplosibue edo ermitxaratxak, batzuk ikusteguz motxeku bezelan. Eta trona, zelago irudi elegantia gauzen ikusten. Herribaso hori, aldoro, herribaso honik zapola be, lehenengo... Bai, justo. Trona lagai gormo, ajunin da, bale, hoxe ipini. Oine honen zain. Arama napolitxera. Arama nagokizu. Bueno, horri ikusten dugu ja, honek zedi, irugarrena? Betxu alkarraz kurso di. Bai, alkarraz. Xubanek hoxe da, bai, kiroltasun puntutxua saludotxu, Bai, gogor da, baina gerrika gogor heldu da, Zate gure, horiok, ermitxia iguelti emon, da badoi ez, goitxi bera. Euskixen pezelan, tak. Bai, urten da, lainoen artetik hasi da zabaltzen beran bidetxu eta ja, momentuz geuri behaz jogi ikutzen da, epeltasun eskertu itzen da. Bai, euski edarra. Gozapena. Giru da usano zanuen, freskotik hasi gara, baina bueno, giro oso ona. Amen. Txaramotxeko lehengu epe, zapola gainera ailegetan, eta ia pasedozkuen zein dorsal izen din lehenguek. Eskileretan gora ez da errestasunik, Horre, lau hankatan pareten di, kasi. Hirugarrena, Goierri Garaia ipitxotze kamizetiek, hirugarrena beltzen Santo Eufemiko ermitxara. Txaramotxekupe txiri badoiez aldapan beti gora. Ano agunien, hemen da txara martxakuek, motzain da benak ano agunin dugu ja, zelaixen, plantxian keiei begire, zain euren txandi hartzeko xolomo goxo bat, edo txoixotxu bat. Bedartzaundiko imagena hasi gara ja jasoten, motxekuek
Giro dabiz, ederra eta behartzen din. laster helduko dio, hor dator bat ematen dau, ia ikusiko dugu, ia korrikalari dan edo ez. Bai, motxikoen zein. Saramaio zela, meniu da. Bueno, da kamara ezberdin ertin hemen gabiz eskura gai dugu zen irudidan artien ipintzen zeueri aldogunik eta onduen. Jarratxo Elizeteko eupe irratitxik zuzenin hemen Markinez hemengo txiringitu honetan, txiringitu esan dugu, kiosko honetan ipini dugun estanetik. Jarraitzeko ikusgai, hemen badator jagenti pizkatu urratzen ez dizena lazerketakuk, eta gogoratu dan hori aldozuela ikusi zuzenien zeuen mugikorretatik, YouTubeen sartzen bazari zuzeninga emititzen, eupe irratia topeto moduzue edo txaratrail topeto moduzue, agertuko atzue zuzenean esteka bat, eta bertan klikatute aldozu ikusi mugikorretik emititzen gabizen saio hau. Irudi ikusgarrizeka ikusten bai drona, bai urregarai eta bai bedartza handi. Eta beste kamera fijo txikipilo batetik, punto desberdinek anoaguni, gurutziek. Jarraitu aldozue zuzenien ikusten, gure saio hau. Bedartza hundin jagertzen lehenguek, alda izen? Ez, martxako jenti da, bedartzen duen zier ikusten dana, eguzkixan reflejokin eta batzutan ez dugu ondo azertetan. Irudixek ikusgarrizek, hor ikusten da, dronetik ikusten da, xuan beti gora, hor be aldapi dau, urran, alkarregaldik oso urrandaz. Asko urreratu dira lehengo bisiek. Bai, da hori ikusiko da goitxi beraia zelan dana kontu, Zorionek esan dabe moduen horre tekniki, barik taktiki preparatu badeuki, Bueno, bitxaldu jako bintzet, hor doi drona, xuaren atzetik, hor oinezko bat adelantako, eta ja gora heltzen dabil, Ze bedartzau, landatik bedartzau dire, engaina utxildo, baina igoren bida, desnibela da hor, zati batzuk korrik eutxe doien modu, baina gero badauke beran zatitxu ebe, eta laster ikusiko gu, unai urbietan kamara tipe, Zelaixen hemen daukegu bertan dauke, iritxiran metan ja jentia ailegetan martxakuek, martxa motzain da benak, eta bertan argazkilari ofiziala da, argazki sekataten, gero ondoren publikauko dizenak zare soziales berdinetan. Geratu dain zeuen argazkitxoa. Landro, ikusi behitxu ikusgarri dronaz, lehenengo bisek alkarragaz esateko, 5 segundure ja da, hor zatitzu tekniko bat da, zati tekniko bat, eta hori korrik egingo da beste pixkat, eta zebez. 30 segunduen ja koiaure helduko die, eta koiautik, tontorrera junen bida, hor oinezkoek ikuste guzen lekuen, eta emoten dau gerrika, atzetik aurrera datorrela, eta goitxi bera ibilbide ikusgarrixe da, benetan paraje edarra daukegu inguru honetan. Eta egun edarra zerteten danin gaur lantxek. Ikusgarrixe hola gaur lantxek honako egunetan fenomenu dau. Ordoi, lehengu Xuan Muñoz gure Markina semeindarra eta bigarrena Ander Gerrika Etxebarria Zornotzarra. Baina oso segundu gitxire da, oso segundu gitxire. Bai, asko. Da horre, moten dugu ez dago aldapai, baina aldapi da, Aldapa desenti ganera, lauen doizela moten dugu baina. Bai. Untxe helduko di, koiaure. Untxe segiduen, 10 segundu barru, koiaure. Kalkulau, esazune bizkor doiezela, bolatokitxike bedartza hondire jusarien okoinez jaixetan edo mendibuelta ateitxa jusarienin, honek igongo dabe 6 bat minituen, bolatokitxik buzora arte, ata kontuek, 6 minutu nigonen bida, Bai, ordoi ez ja koiaure heltzen, eta behin ja koiaure heldutakuen, pixkat tontorrera jumbiko dabe, han ikusten da tontorra atzien, bedartza handiko tontorra, 700 piku metrora,
Eta oinezku epe bai, ba. Ez da hain mendi ezagune, Santa Fe bideuke izena, baina bedartza hondi ikusgarrixe da mendixe atzeko partide bat ez be oso salvajie, eta dronaz ikusten da, modun itxasue be ikusten da gainera, anatzien, lekeitxo ikusten da, mendexa, eta alkarrega zelduko die, moten dago alkarrega zelduko diela, bedartza hondiko tontorrera, oinezku epe mordu deukoguz. Eta eneko, ja alkarraz doiez, itxuri danez, Ander Gerrika Etxebarriak, ba, kasu ene ban, eta Bai, bedartza bai, dire fuerte iristi erabaki ban. Esate ban gero, Xubane lasterketa laburretan oso ona da, baina Luzien ia zelan erantzute ban Xubanek. Eta, bueno, lehenengo kilometrutan aurretik junda, eta oin ikusik hau. Ia, Xuban markina xemeindarra da, ia berak irabazteko aukeri dauken, baina honez hornotzarra, ba, ez totze aukeraik emona izango. Bai, veteranu hau ebe bai, bata gazti hau da, ondinoik zaildu piko da ibilbide luzitan, esan dugu motxetan gehixa ibili dela, eta pixkanaka jungo da hoitzen luzitara, eta alkarregaz helduko die, eta utxe, hor kamaran, unai kamaran ikusiko guz, hor kresterixo horretan, atxan. Eta oinezkupen mordu, mordu tontorrien. Eta hor datoz da, ikusten da hor punto... Bai, da eneko da. Zoiebe hor ikusten da. Txaramotxeku epeia laster kanteran bera hasiko di, Montemarreruz bajatzen. Nundo izan ikusitxe 10 bat minutu tardauko da metara etorten. Orduan, Hortxe, ez da, ordu bete bueltan ibiliko di aurten be. Gitxia, honek ibilitzak ez berrota mairu minututan. Eta hor ikuste guz bedartza hondiko tontorrien irudixek ikusgarrisek, irudixek ikusgarrisek, Xuman Murioz guren Markina Xemeindarra eta Ander Gerrika Etxebarria. Zornotzarra alkarregaz batera eta jepa, txak, albotik, hulda, Gerrika ia aurrerutz. Aurreratu deia. Ia, ikusiko gu, ia. Aldatz beri astiaz batera, aurre hartutzo. Baina, bueno, ikusiko da, oinok ia Xubanek zelan erantzuten da ben. Ze luzida, hortik oinok engaina huitzen dau, ondi joikor. Jutaldixe da. Gutxi bera behera, jenbiako, hau ez da bizikleta modun erain barik doiela, korrik erain jenbiako. Auspu edarto berotzen da, ikape utzin bidabe. Bai da, belaun ebe asko kargauko kuzi hor. Eta ez da soltau bakarrik, soltauta erain jenbida. Eta bata bestian atzetik, alkarrega oso pegaute ikusten die. Hortzeman txaboletan igratzeko horra itzen dabe horra igoteko, ez? Atapu eta... Handa trampitzela. Han motxeku gaizuan horreko zintzela. Mutxe komentetan egu gara, hor lehen goin ingotxu ezin metro pilo bat Beiruzko norabidien, eta gero golpera lieten dizenin esan dugu. Olaben ganeko eskombrerako punture handi gorak aldatz gogor bat aztopoko di barriro, eta han kriston apurketak paseu aldi, Betxo, handerrek hartutze aurri Xubanei, esan da aldatz beran buruez konfiantza ondixe daukela, da ia Xubane handerren ritmoa jauzeko kapaz dan. Gogor doi oliok, gogor doi, Zelo paraje politxe din, beti gabiz isegunero gabiz bertan, baina beti jute garin bako txine gozau. Bai, hemen selexen inguru zauezan dan hori, haietan zauezan gentiari gogoratu, ikusgai dukezuela YouTubeen, hemen ikusten gauzan irudi bardinek aldozuez ikusi zeuen mugikorretik, YouTubeen sartu Eupirratian bilatu, edo Txaratrail bilatzen badozu ebe, YouTubeen aldozu ikusi zuzenean. Bidezidorra ondo zapaldute hori eskertzen da, Genti da bien seinale, eta genti biltzen bada, garbi mantenduko da. Eta... Bidezidorra ondo zapaldute gaur be 300 lagun pasau eskero negurako bintzet ondo geratuko da, eta gero udaberrixen beste garbitxu aldi bat emonbiko da, baina... Pixkanaka tartia onditzen dira emoten dago, Pixkanaka ondi joek urran, Baina hirugarrenik eta ondik nun dauen ez dakik guzta. Tarte ondixi da bizataten lehengo bisek.
Bai, pasauko zan akaso, bedartza hunditxi, baina aurreko bizet artetxua eta dabe, bai. Untxe hartuko da bezkarra eta horra azten aldapa hundixe. Motzeko kuntxe, Montemarrera bajatzen da bizela esan dozkue. Eta luzekue, kuntxe ikuste guz, hor veloziadi hartu dabe, hor hartu dabe, zati tekniku da betxu eskup ezelan solteto txuen. Baina xuan be oso ondo, oso ondo xuan, eusten. Bueno, eneko, ba, ez da idakizun, baina haue dronan pilotu, Jon Lauzirika. Ba, zestalarixe, potentie. Markineko izarretariko bat. Ni beran auzoku izekeran, ba, zandan lot, etxeku dotela. Beldixen be, sarri, ibili di horretxetik. Danien, zetan ez ba. Bueno, apurar nesken referentzizik galdute daukau. Ia... Ez que dronan irudi hain ziraragarrizek lehengo postun izen bizi jarraitzen, ja beste albun dauzan kamara txikidanak inaztuin gara, baina hordeko ez ikusgai, nida benape... Utxe rekupereuko dugu zia. Bai, lehenko ja galdu dugu txaran, hori ezinezko izango da barriro ikustie, ja txaran sartu die eta... Hori da txarie, horri ikusten zegoezunak, ez dakizunak txarie zer dan, hortxe ikusten dana da txarie. Oske bajo, atxartien azten dizen zepadez berdinekin. Ordoiz, ikusten izena dronin apurat. Dronin hori irugarren leguarnak ez dizen, hor bat, gan ikusten izenak eta? Ba, eskuk eta digorrek, Bai. Bueno, zori hurrengo ze kamara espero dugu agertzi, Genti jundeixen ikusten hor. Horren motxeku di. Lehengu pasadi hortik? Hor kamaratik pasadi lehengu? Ba, ja, ontxe bizikletian irudixek eugik gauze hori, txaramotxeko lehenguanak. Gauzi ondo badoi, Hemen, bolondrezak lan handixe itxen dabe. Hemen dator. Lehengo txaramotxeko korrikalarixe, Ugarteko dorrerutz bagatzen, Montemarren bera, lau bat hortik ona, lau bat minutu, esan dugun ez da, berrota 8 minutu goiez? Bai, baina kalkulautu onda, berrota amabi bat minitun, metan egon bidau, berrota amabi. Errekorra zenbatin dauz hori? Ez daki ba, Motzeko errekorra ez dago, ez da ipinitxe, eta luzeku da ordu bita minitu bi. Gaur itxura dana dauke bajatuko da bela. Etxo amenator lehengu, Lehengu variante eralietan. Ia dorsala pasetozkuen. Lehengoko txara motzekue variante eralietan da, beraz, ez da denporazko paseko hementxe ikuiko dugule zelaixen, inguratu ikusi gure da benak txalo bat jotera kideko arkuan parera, laster izango da lehenko korrikalarixe, helmugan. Ja variantien albuko bidin zier dator, untxe Zumarrako tunelera joko da. Lehen datorren mutile, Jon Idigoraz, Legazpiarra, zuhiltzaile, gaina Legazpiarra, baina markina semengo parkien daue lanien. Atzera begire doie, baina emoten dau irabazitxe aukela ja. Espada partekorik, para mintu barruamen izango dugu, helmugan. Prestatu eskue, berotu gutxu bat, txalo bero batzuk emobitzeuz da. Bai, bigarren datorrena, Julen Dobarro favorituen tartin ipinitxe geunken. Eta, baina ja, Jon Idigorazek irabazitxe dauken abantaile ja, ez da ikusten atzin datorrenik Julen. Bueno, igual elkarrizketetxo, bertorak gora torteko zen moto, bizkete arnazi hartzen da benin. Eta hirugarrena lehen hasieran lehen jundan Markel Ortuondo. Oin irudixe galdu ditugu. Alanda guzti begon prest, zeia berton egon bidota. Bai. Minutu bigatzen di. Egon prest, helmugan. Irati, ipinitxeaz? Jon Idigoraz.
Edo zein momentutan berton izango du, irudixe galdu joaku, baina Bai, amendik. laster alietan egongo da. Minutu bat, hortxe biliko da. Ba, Bera bakatuko nazori. Mutilo gaitxik esan bida, ba... Mendi duatloietan be, zailkapen ondo ibili da, bosgarren, ez dakit azken zelan amaitxu dan. Ezabat. Amen, orkatze dino, amen da beste bomberoa, beste zuhiltzaile bat, da esan dau. Bai, amentxe da labiarrein, amentxe. Bai, Markineko zuhiltzaile parkien etxe da. Betxa, amen dator. Joni Digoraz. Berton daia. Goizien esan Venga, dotzau. berotu eskuek, Irabazteko aukeri daukela gaurko lasterketa. Baina bertan dator, Julen Dobarro, bertan dator. Venga, Jon, bertan daukezu, atzin daukezu. Venga, ez dutu. Txalo Hau beroa. ba, Joni Digoraz. Legazpiarra. Venga. Bizikletan abile, da korrikan be, babetxo. 53, Hemen bigarren Julen Dobarro. Osta, Txalo beroa, baina. Kalkuluen arabera, perfecto ebili gara. 52 minitun. Eta Amairu. Eta arnazi hartzen da benin eurekin berbaitxeko aztixe daukaun. Amen irugarren abe. Jo txalo bero badanok. Bai, berren da bai dorsal, Markel Ortuondo. Sorionak. Jazta, ja podiume osatute da. Bai, arnaza pixkat hartu da izela. Arnaza pixkat hartu izela. Bueno, ontxe, lehenengo aliau zarienok, geratu hortxapurtxu bat arnaza pixkat hartzen, ontxe bajatuko Zorion zeuegin entrevista alkarrizketatxu txikitxo bat eukitzeko. Eta bueno, gente oinalietan jungo dalez, mesedez eskertuko gonke, ez ipintzi traban inor. Korrikalari zei laga bidie libre mesedez. Bueno, Rander, hemen gaua dana di protagonistak etorri hona mesez, Markel. Julen. Zori, ez asko urrindu zen moztu itxen da, Bai, justo hemen daukauz irurek. Hemen, lehenengo Markeleaz hasiko da. Hasieran ikusi zaitxo, lehen juzara ez da. Lehenengo, hasieran oso askar juzara bidien. Zein izan da zure estrategizie? Bidean diferentzia apurreta eta baina imposible izan de. Hatxetik etorri dira, zeike. Bueno, balegin egin dau eta ezin, gero hemen Julen Dobarro favoritotzat ipintxe genuen. Ze baso da, Julen? Alan dabe oso karrera hona indozu? Hasieran, ritmo askarrakin urtetzia sana plana, eta gero bajadan egurra topea, eta nahi kondurten da. Edarto, eta zoriona biok, eta baina hemen Txaramotxoko irabazlie, Joni Digora Legazpiarra eta nire lankidie. Zeion, zorizonak, Asko, zorionak zuei. Gertu karrera politia. Bai, esan dugu goxin bezatzu hau, favorituetaiko bazarile. Pentsatzen zendun irabazteko aukeri eukiko zendule? Ez, esan bigarren karrera da, Korosti non Legazpin, da azken ordu arte nahiz apuntau, atzo beto neon, eta zona, venga, azkenen zala azkeneko guna apuntatzeko apunta horitzen, da, bueno, probatzea. Honek ekiputxek hori di, probatzea etorri eta irabazi. Azkenen janon oso azkar guten, nire potxoka naiz, poliki, eta gero gorak aurra hartu dit pixka diferentzia. Baina janon, gaizki baso bet. Baina, ondo urtuen dutzu estrategizie, zorizona dion. Txaramotzen garailetaiko da zalata. Venga, hurrengora arte. Bueno, jarritxuko dugu oine esaten, korrikalari zeatozela eta mesedez horre plazan zierda zauezenok itxi bidie korrikalari zei libre. Eta besteri parik oine ipiniko gara elkarrizketak amatxu hostien, jarritxuko dugu ia ikusten mendixen zier zelan dabizen txara trailekuek. Eta alieten izendan ari txalo bero bat jo. Hone bekriston bierra inda beta.
Unai Patxo alio da antxu bertan. Horre utziko tezu. Bai, gatzen da, ikusten da. Bueno, badator jenti ailegetan, txara motzeko korrikalarisek, eta txalo bere bat emonan nahi dan hori. Gogoratu ondinoin, mendizien zierda biguzela txara trailekuek, eta ikusi aldo zuela, ona urbildu zarien danok, YouTubeen bitxarte, zeuen sakelekutan, zeuen mugikorretan aldo zuen ikusi, YouTubeen sartzen basarie eupirratia, edo bestelan txara trail topeten badozue, aldo zuen ikusi bideoz, geu hemen ikusten gauzan irudi danak, mendizien zier dakuzen kamara desberdinek. YouTube sartzen mazari ikusgai. Untxe laster, hasiko gara, kokatzen bagara, nunda bizen lehengokuek, txara trailekuk. Hemen, bedartza handiko irudixek ikusten ga, dronagaz. Hemen ikusten dira, hauzen da, Inigo. Inigo Zelaia, Markina Semeindarra. Eta ia lehengo nesken irudiak lortzei daukaun. Amen. Gente geixa helmugara ailegetan eta lehengo neskie, galdute daukau. Bueno, galdute, beraz da galdute, geuga galdute, Bai. Ez dekun konfundidu gentie. Bai, esan bihaune da, gaurre favoritetaiko bat, nahi Ibarzabalde sala, edo tala. Markina Semeindarra, hemen iroazitxe bauke txara traile, o txara motxa, eta igez bigarren ineban. Eta gaur bera da favorita bat. Gero beste itziartar neska gazte bapea menebilizan, Elaia. Eta arepe oso ondo bajatzen da. Beraz zapolati bajatzeko aukeri aukinaban eta oso azkarra bajatzen. Horrepe laster izango di helmugan eta ia landro, ia eurek ikusteko aukeri laster daukaun. Eta ikusteko YouTubeen ikusgai, sartu eupirratia horrialdien edo YouTubeen barrun txara trail, horre esteka bat opoko zue zuzenin ikusteko, ikusten gauntxo momentun Inigo, pajaro heldu da gora. Bedartza hundin da hori. Bedartza hundi txibera. Irudi zoragarri zeda, zemoten da baixetxu beba da largoiko partien. Ze banderinik ikusten diz, edo plastikotxu ikusten diz, mugitzen neko fuerte. Normala da, bedartza hundi gainin aixi itxibe. Lehengo Iruneska kalkarren oso hurbilei datoze hori, urregaraiko bolatok isen, txaratrai luziega itxigabiz, eta bedartza hundi goten ontsa zidi, orduan zazpi, 8 minutu, 8 minutun goixen egongo di. Orduan laster eukiko dugu aukerie, amentxe kamaran igor, lehengo lasterketa luzeko lehengo neskak ikusteko aukerie. Amen, beste Markina Semeindarra bape, Unai Revuelta, txaratraileko argazkilari ofizialan semie. Txalo bero temon da, aieten dizen daneri, danak merezi dabe. Danari makina batzuk. Bueno, eta parte hartu duzuenari, gogoratu sosketa baten sartu zariela, eta sosketan horren pizarra baten da zipinitxe hemen irabazliek, gerotxua bertotik esango dutez bai. Aztu barik, dutxetara junal zarie, baina aztu barik zeuen sosketako zarisek hartu. Ze zari mordo bat daz geurkorako hemen bertokako produktuek badauz. Eta beste pilo bat laguntzaileen produktu badauz.
Gogoratu, hoxe, zozketarako, dauela pizarra bat ipinitxe dorsalen zenbakisekin, eta zarixek izango dize, adibidez, bidearinetik galtzerdi ikusten dizela. Landro, lehengo neska kontxe hori, bedartzan gora dronien ikusten da, dronagaz ikusten di. Dronan irudizetan neska egia ikusgai. Konetau zeuen mugikorra, eta ikusiko duzue, zuzenien. A ber, lehengo neska datozen adi. Iratik azaiz, aztute eunken. Iratik azaiz dator lehengo neskie. Laster eukiko zirudixek beranak bizikletianak, suerte bizkategaz. Iratik azaiz. Bigarren dator, Ane Fernandez Barredo. Ane Fernandez Donostiarra da. Iratik azaiz, ondarrutarra. Eta hirugarren datorrena da, 171 dortzalagaz. Elaia Izagirre, lehenek esan dotzuetan itziartar gaztie. Honepe laster izango duz metan. Zelandro, giru edarra, ez da? Giru, ontsen laino txupare batek apur bat barrero tapau dabe, baina momentu ze euski apur bate bepelduen gaitxu, da ondo, egoteko moko giro... Joder, emonda zauenaz, konparaute, aztea zigeran, eta horrengo zin bilurrek edo zer anuntzite ben, baina guaxi goneran ez da azertan, zer da, ba. Eurixe bastarrak enbibala, bastarrak eta... Bai, zozen batein behin dau, da basa pixka peongo da, baina, ba... Ez, baina... Korrikalari oso garbi datoz, ikusten bai, gozo... ez dator zikin askoik, da ipurdu peniko garbi ikustako ez. Amen, Andoni Uriarte metan, bilarokue. Datzeti sartu, no? Eta oingu kamuflaute etorri da, honek itxuri danez hotze dauki dau, jertzia zein da barin gari ganda. Beran arpeixai behitxut ez tino hori, baina... Amen dator. Beste bat, eunda mazazpi, zenbakixagaz, Joseba Narbaiza, berriztarra. Markinen bebadaz, Narbaizatarrak, igule, hori, familixak izango die. Eta gogoratu, anoaguni topera da bilela, plantxista geratu, korrikalari anontzako da janerana topera, eta gero aparte boxe dutxak badukezu ezen, gogoratu sariketak dauezela, ez alde zeuen sariri barik, arbel badau ipinitxe ikusteko zenbakiziek. Bueno, droneko irudizitan ikusten dugu bedartzen diko irudixek. Bai, lehengo neskak, lehengo neska datoz hor. Lehengo nesken pizti segitzen gabiz. Geure almen tekniko limita honegaz emankizun aldanik eta borobilen egin gure dugu. Amen, Aristiderreko irudixepe. Aristiderren ez da ikusi zelan pasau dine... honek, Xuban eta Herrikatxe Barria. Ja horti pasauko ziren, ba? Oin momentuan jumide, kalkuluren arabera, 11:05, ja ontxe lazer ikusik hau, beko atak jutan. Hemen di pasauko di. Urgentiator. Baina honek di... Bueno, gogoratu, Pirratitxik ipini dugun estan honetan, zuzenin gabizela emititzen, bai audio eta bai irudiziek YouTubeko gure kanalien, aldozu ikusi zeuen mugikorretatik. Gu ikustengo zen irudi barniek dronak. Andro, lehengo neski izango da ba, bedartzen di gaineko, ez da? Alda izen, lehenengo neskia bedartzen di gainien.
Dronan irudi batzuk ingabiz ikusten. Kamera fijoren batera igual laztea joko da. Bai, ia, amen. Ia, hemen dau, kamara fiju behartza hundi gaineku, Eta ez, 200 metro batza. Amen, lehengo neski, amen irabazlie. 200 zenbakizaz. Ane Fernandez, iratik azaiz, azkeneko momentuen aurreratu da. Eta iratik azaiz ondarrutarra bigarren. Ez, Zorixonak eure. Zorixonak, edarra oinguen zelako gerriauki daben azkenengo metrutan, Ane Fernandez junda bigarren, da lehen iratik azaiz o alrebez. Horia, iratik azaiz etorri da lehenengo, azkenengo gure punto kronometragien, eta bigarren zein etorri da, Ane Fernandez, azkenengo kilometro terdixen aurreratu indau. Nirugarren neskian zain gatuko ga, nirugarren esan dugu Elaia Izagirre etorriko dala laster. Amen. Ales. Arrate, gero Oianaiz Askorbe beitiak itzaldi semongo da bena. Ailegetan zau izan da, no? Gero arratzaldeko 6etan. Bakizue, itzaldi badago, Oiana Askorbe beitia. Eta Ales Arratek emongo dozkue. Mendilasterketa eta Ales Arrate dietetan aditu da. Eta, dudari badago, bertara nidan galderak eitxakun leike. Amedator! Hirugarren eski. Ez da Elaia edo? Bai, Elaia. Hirugarren Elaia Izagirre itziartarra. Lurrera, honek hartu dugu palizie. Esan dugu astion probatzen ibili dela zirkuitu, Geisten oso abile da. Baina esate osten, lautadan kostautxeak gola pixkat. Eta ikusten denez, hemen da, lurrien dago data. Luzetu edarra hartute. Amen. Bueno, sorry, elkarrizketa txikitxo bat hasiko gu. Vale, venga. Lehenengo neskiegaz. A ver, Igor Horti da bile du? Hemendeko irudixe. Venga, bai. Listo. Bueno, Ane Fernandez. Donostiarra. Zelan zu hemendik? Gure lagun baten ama markinarra da. Eta bere baserrian egiten dugu urterolo eta urte guztietan parte hartu dugu. Txarataren lasterketan. Baina aurten, aurreko urtetan podiunetan egon zara edo? Aurdun egon. Aurdun ezin izan parte hartu. Baina aurten ja ume auki ondoren atope jarri naiz eta... Osea, atope. Erez, baina, saiatu naiz entrenatzen aldete moduan. Hemen behintzate ondo, ez? Ez da egit, errekorrik mantendu bazu edo, ez da egit, denboratan zelan aurreko neskak zematen iban, hori ez da egit. Baina zeure burua zelan ikusi duzu? Hasiera nazkarregi hasi gara, eta uste nuen nintzela ere txiko egia esan, baina, gero aldapagora hasi denean, gutxinaka barnasketa berreskuratzen hasi naiz, eta gero ja huelta eman diot, baina hasieran erritmoa mantentzen saiatzen, baina oso azkar hasten da, orduan, Geuk ere ikusi dugu aurten beste urte batzutan baino azkarrago hasi dela. Ematen herri cross bat izango zela, izen biharria nolan mendira joteko zer. Eta, orduan izaten duzu teknikakin lortu duzula gero berreskuratzea. Teknikakin ez. Saiatu naiz, mantentzen erritmoa liketa gehien asfalto zati honetan, baina azkenean jendeak eramaten zaitu, orduan, hor pixkat bajo jaukidet, eta aldapagora, berreskuratu eta arnaz eta gero ja indar gehiago hartu dut, baina teknika ez nuke esango. Zirkuito mailan, zelan ikusten duzu aurtengo zirkuito hau edo, beti da berdintxo, baina ia zelan egondan aurten edo ze apartekorik ikusi baduzu? Ze eguna berandutu egina fetxa eta igual desberdin alda egon? Uste genuen askoz lokaztuago egon zela, egia da lehen urtean kriston lokatza egon zela eta erorketa asko egon zian, baina aurten oso lehorraz egon, orduan alde hortatik azkarrago egiteko aukera gehiago.
Geuke pentsau lokatza engo zela. Ba, ia ez errez. Eta hori jetxiera oso enpinatua dela, baina errez egon jaisteko. Bueno, ba, eskertzen dutzugu, ikusten dugu hemen jente gehiago iristen. Eta oina, ba, gozatu anoagune apurtxo bat, teik dutxatu aurretik edo ondoren, goratu, gero sari emate dukegulen, laster, besteak iristen dinean, eta ba, gero ikusiko gara, ze alkarrekin neko mangotu saria parte hartzea zuri bentzat. Osondo, eskerrik asko, ba. Bueno, venga, sorry. Bai? Hau ja inde dukegu. Ja, honegaz ja. Bai, txaramotxeko podium bisek ordaz. Artista kuadrile. Ba, oinoi, naia faltako? Naia Ibarzabal, zeo zer pasau bete jako, ba? Pergatu, bai, naia llegau da. Eta Landro, ez da idakizu. Baina, alegau da honabe, Lorea Urkia, Miss Euskadi izendaku, Madre mia, a ver, baina lasterketa bagaitxik gabez, ez? Bai, baina hemen titulu dan eta daukau, lehen, pelotari bat daukau dronagaz, daukau, zuhiltzaile bat lasterketi irabazten, daukau, Miss Euskadi bat, haue, hemen danetik daukau, Landro. Bueno, daukau. Variedad. Kirola zulertzen ez dauen speakerra. Hori beba, lasterketa bat iburuz berroetan, ez dugu tira putak. A ver, hori berbeti hoi. Amak izango danlez, hori berbeti hoi. Bueno, ez Euskal Telebistan, YouTubeen ga, baina Eupi irratia, Markinako irrati librie. Ondik martxan da bizik segitzen dugu. Amen, 120, lehengu hasieran tope urten da, baina itxurian ez bete duin da, Koldo Bazterretxea. Txalo bero bat. Edarto ba... Landro, betxu, bedartza hundi. Bedartza, Bizkaixen kostan, emoten da dana pinu, esate, azema biderrentzuen. Bizkaixe da markine bolti, dana pinu da, markina semin bolti, pinu. Ba, betxu zelago leko eleganti, Buah. Eta biztak zelako dauzan, horre... Dana ikusten da. Lainoek ez dago erin kriston bizti egoten da, eta gero da, egun bat, netxe laino egon, ondo ikusten dala. Ba, ikusten da, kostadana, urdaibai dana, gorbea, aizkorri, Kresteri xuntxe hor bada ibaten bat, izarraitz. Bai, da... Lasterketako norbait izango hori, ze harindoia. Bai. Ze hondi gogoratu hor martxako pepilo bat jente da bilela. Gaurre mendizien 300 zenbat esan dauz horion? 312. 312 lagun, urtendi irtenera punto honetatik, da espero gu 312 bueltako dile, ona posture. Ba, esan bi hone da, laugarren kitxaldixe ala itxaune. Aurten lehengoz, hemen zelaixen. Bai, eta hemen dik aurrabe, bai, zelaixen itxaun. Laugarrena, eta esan bida, ba, hasi ginenetik, ba, haue haunditzen jundala. Jendetzuena. Bai, hasi ginen eta lehenengo edizioen 120, ozta izan bazin. Baina jendetzuena da antolakuntzi be, bai, ja danado jaunditzen. Bai, bigarren edizioen izan 2023-en, 150 bat lagun egozin, igez 2024en 223, eta urten 312. Ba, progresin horretan, atorren urtin laureun gaitxik ongoa berbetan. Bai, bizi ongoa ere bestozu? Bueno, a ver, hemen zierre honezkero bazozen biko da. Ni ditxungo zezu igual. Igor? Ano agunien untxalietako itxuri deukela dino zorionek. Bai, ja... Bator! Ez, etxain, ez, hemen batoz batzu, baina ontsa ikusik hau. Ze, a ber... Oindi, amaikak eta laur dena di. Ostra, ba, hemen anoa gunetik ja pasaute gongo di. Eta... Jos, eskapo bizkue. Landro, nabe giregoa, ba? Ez que, a ber, baina hor duke zuzek irudizik, ikusi nida bendanak, eskura gaiteko irudizik, euk ikusten gauzen bestin, bardin je. Guk atrabetu gundana emititzen dugu, eta zeuen sakelekotatik, zeuen mugikortatik aldoz ikusi, guk ikusten gauzen irudizik, netxe gu berbetanen albestalde batera begire,
Zuek aldozu ikusi, benetazko irudixek, ordaz, kamarak ipinitxe, hainbeste laguntzaile, hainbeste bolondrez, proba honetarako, euren denpori sakrifikaute zeuen eskuragai bintzen dabenak ikusgarri duken emankizun hau. Dronape, kriston irudixek dukegu eskaintzen aurten. Beste urteotan bizikletekin alegindu gara, baina aurten oba aldera dronakin gabizitzen alegin hori. Eta, bueno, nik uste, zozer bintzet eskaingarri dukegule. Eskaingarri irudixek, barriro hemen ikusgarrixek, bedartza handiko kresterixuek, Santa Fuemiko hormitxi atzin. Hemen, Gerrika lehen. Hor, lehengue. Untxa noagunien, Gerrika? Bai, lehengue, Ander Gerrika, Etxebarria, azkenengo anoagunien, eta ia atzeti zenbatera datorren, zetarte datorren. Azkenengo anoagunien hor atajuek pasau ostien eta azkenengo jeitxiere faltako da uarte torrera. Hor, kiroldegi ondotik. Bueno, untxa anoagunin pasau dalez esan aldugu aurreikuspenetan pixkatatzetik dabizela. Beraz, ez dakigu errekorri gauzterik ongoan aurten. Baina alan da guztio lasterketi zirara garri zedoien. Niko alde da bilataten ja. Niko alde da bilataten bigarrenari. Zorionek aipatu dau, veteran isiaz jokatuko ete daben kontue. Taktika, esan dau, taktika. Bedartzaundiko tontorrien arrapo dau lehengu, tak, Xuan, Markina Semeindarra. Nerea Arregi metan. Haupa Nerea. Leire be, untxe sartu da Leire? Urzainki. Hor, bigarrena, ezta? Bigarrena pasau da untxe? Bai. Ez, beste bat ez dakigu Xuan pasau da, baina... Naztin doiez eta galdu gara. Untxe pasau da basoko kamio bat hemen zela itxik. Kamaran dukezue metako gune hau. Da gente haiek eta jarraitzen dago netxara motxekuek. Azkenengo Ander Gerrikatxebarria lehen azken kronometra gunien eta bigarren Xavier ezazu? Xabat Maiot segurarra. Ander Gerrikatxebarria zornotzarra eta besti segurarra. Azken kronometrajeko gunien pasau dizenak. Eneko, gaurre sarritzen pasau ez dana pasauko da. Gauzarraroik ezpada, karrera baten, motxien, txara motxin, zuhiltzaile batek irabazi dau, eta Lucien be, zuhiltzaile duen. Zuhiltzaile bakizue gure eliti dizela. Ondo preparaute da, ze ordune hemen zuhiltzaileek. Hemen dana nahi da bezen zuhiltzaile, baina izeteko lehengo kriston nivelok ebida. Ez da isela, biherrik euki 1989. Espero dugu ezet. Txara osu, errezan 1989 hasi hemen kanteran, zapolan eta baserri batzu berrezien hemen, lekeitxor arte eta junzan zue. Zeuen etxi barne, Landrer, erdixe, ez da? Itxoño erdixe, edo? Bueno, erdixeko behi joan da bez, erdixe errezan. Baserri desente errezien hemen baitxean moton be, eta ez da isela biherrik euki inguruotan, biher gitxi egin da isela, hauxe entrenetako denpori euki da isela zuhiltzaileek, adi egon da isela, baina ez da isela biher larreien. Ander Gerrikatxebarria hemen Markineko zuhiltzaile postuen begonzan gainera, pare bat urtez. Hemen motxekue badatoz, velocidade edarrien, aipatu dugu, 10 kilometro itxen erritmo edarrien. Egin dabe, 10etan urten da. Lehenengo berrago eta amairu egin dau. Baina honek danape bizkorra egin dabe. Bueno, hor dute hogeixen. Bai, nitzako larra da baina. Irudixek ikusgarrixek ikuste dugu, bedartza hundi tontorra. Aipatzeko, bedartza hundi eta Santa Eufemi tontorrak aulestiko herrilurrek die, hau da, aulesti herriko terrenuetan, Markina Semen iseixe tontorren arte heltzen da bixetan, baina aulesti die
bigunik, eta geixena Markina Semengo lurretan izen arren, aulestiko satixetan be, pasau diela gaurko parte hartzaileek. Han ikusten da atzien itxasue be, zoragarri. Eta lehengue ja gerrika badator hor Ugarteko torrien goitxi bera, velozidade edarrien, laster helduko da kiroldegire eta kiroldegi txikona azkenengo 500 metro inguru enbierko dauz. Beste urte baten betorri zan, 5. edo ban, ordunez ala ondo sentidu Ander Gerrikak, baina urten oso ondo ibili da. 100.000 lasterketa ospetsu ebe irabazi eban ustaien, behasainen jokatzen da proba luzie eta me parte hartu, baina gaur motxien be, bizi. Hemen, Unai Goti, Markina Semeindarra, haupa Goti, Unai Goti Elordi. Bueno, eta bitxartin ikuste guze, parte hartzaile batzuk bedartza hundin, bestiek Gabaroko minetan, meategi zahar batzupe badauzelako hor Gabaro gunien, induzketa batzuk eizitxu esan burdini ateratzeko, baina italiarrak eta ibilizien hor, baina ez eben gauza ganorazkorik eta badauz galerixa batzuk hoi Zaguzarren babesleku da, Gabaro, Zaguzarrak kontatzera juten die espelologuek urtero, eta inguruetan beraz altxor eskutu asko. Lehengue, kirolde gireltzen, beraz hemen daukegu. Bueno, jun prepareta, jun ingurutzen meta ingurure, ze lehengue ja gainien daukegu polikirolde gizen dau ja. Eta zebez denporan, minutu baten gora beran hemen izango dugu. Lehenengo gizonezkue eta emakumezkue behor ez dakigu, galduxe margabiz, baina laster ikusiko gu, Laster ikusiko informazio geisha. Ba, izan dugune, ontxe... Kamera igual neukin got eta zupatu hemen. Ja, baina... Ba, Landro, izan dugulez, ontxe, Ander Gerrikatxe barria, laster metan izango du. Edozein momentutan agertuko daia. Bai, handik minutu bat baino geixa. Hemen jenti datorrailetan ondi noik. Hemen bikotie... Hor plazan dauen jentie, gitxi tokixe libre, lasterkari xei. Irati eta Aitor, bikotie... Amen, Ander Gerrikatxe barria. Amen dator. Amen dator lehenengo kue. Lehenengo mutile, honek eze, libe hurrengo. Beste bi Markinar behemen, metara. Aupa Gerrika. Aupa txalo bero bat. Oso fresko etorri da. Txalo bero bat. Zema denpora izen da. 24. Bat 55. Hori pintzen dau. Ah, claro, bai, bat 55. Terdia zidionek, honek terdia zidi bai, bat 55. Honek motxekuek sartuko dion, pixkanaka eta laster ikusiko guz, 2. eta 3. gizonezkuek, eta emakumezkuetan ia zelan doien zailkapena. Aipatu dauz hori honek, goitxi bera atakauko ete da ben, eta bedartza hundiko tontorrien harrapau dau lehengue eta goitxi bera velozidade edarrien. Ezagutzen eban, horrepe beti lagutzen dau. Amen! Ja, Ander Gerrikatxe barria. Gaurko txara trail 2008 tirazi da bena, neure lankide gainera. Ze Ander, zelan ikusizu karrerie? Bueno, a ber, hasikera batean ni urtena ritmoa jartzen, ze jakindote asfaltoan ondo joango nintzela. Gero zapolan gora subanek atzien itxineu, ze eukideu ritmo bat esan dutena, hemen enaz metara heltzen.
Da neure karrerien jot eta apurka atzetik aurrera. Bai, atzo... Itxo, oinez, Orion bigarrena datorre. Bai, Xaban Maiotz. Segundo bat, Xaban Maiotz, hemen dator bigarrena, segurarra. Txalo bero bat bedonei be. Txaloa bai. Zorixona Xabat. Eta oin, hirugarrenan zain geratuko gara. Oinoik asko falta da, ez da ize pase bakon xubanei. Bueno, oin gerrikagaz jarraitzuko dugu. Bai, esaten, bai, atzo ditxu osten handerrek, eta esat, oize, galdetzen, jo, zein da hemen estrategisa ona. Da, esan otzune, importanti behartzen dire, fuerte alegeti, da, hemen Landro bezatean, jo, ba, kaso itzule mondo da. Zot, honek kaso itxe ez da erretza, baina, ez da ipa. Keba, estrategia esan zuri galdetu da esateztezune alrebes eikie. Da, de puta madre, Orion, eskerrak ez dut kasurik egin. Bueno, bertzolari sekipinizari eta... Haben, Xaban Maiotz alkarrei zorixonak emoten. Bueno, Landro, bertzolari zezazu, Ander bertzolari zeda. Ai, alkarregaz kantaute dugu. Ez da hobarik bertzotxu bagoteti baino, edo gerotxua nigozu. Sari xertu geran? Sari xertzeko ordureko? Edarto, bueno, jarrika zorixonak. Eta, beste urte baten ikustearen barri do. Espero, ez dakin une hongo nazen datorren urtien fetxa honetan, baina alba bat etorriko naz. Bueno, eskerrik asko, Ander. Bueno, hemen... Bueno, jentea gaitxe dator hemen sartzen. Hondik hirugarrenik ez da. Kolore diferenteko dorsala zetxik ez dukiez. Beste Markina Xemeindar bat. Landro, 77 dorsala dator hirugarren. Xuban. Xuban, eta nesketan, 72, 7, 81. 72, 7, 81. Ola Salaberria Azpeitxiarra. Ibone Iturgaitz Portugaletarra. Zori, zein ezazu hirugarren eskien? Hirugarren eski, 81. Itxasne Bengoetxea, Zean Uritarra, Zeani. Ia ba, itxango zeu Xubani. Bueno, oine, a ber, Xabate Maiotzea zengo dugu berba, bigarren txaratraliko bigarren zelkatue. Ontxe, komentetan egodako, ibilbidi izugarri guzteo gatzule ez da? Egi esan, enun ezautzen, baina benetan harrikuta editu nahi zor ermitiako goraera hori polikia ezain gorra, baina gero gaita kresteri hori harritatik eta oso polikia. Jakin daizun, hau, honek Allustiko zaile digu beti txara trail Markina Xemein ezatago, baina Allustiko zaile bebai, Allustiri bezkerrak emon bidetzauz, eta Allustin, hor, Santa Eufemiko jaixe goten di, irailien, eta horre itxen da lasterketa bat, jaitsi zarete bolatokira, bolatokitik gora, ermitara itxen da lasterketa bat, Xuban Munioz guren, ontxe, irugarren datorrena, honetxek irabazi daue aurten, eta igaz bai. Datorren urtien, ibozu parte hartu, igoera azkar bat, 4 minutuko igoera, ordu bez aukeri. Bueno, bestelan zelan sentidu zara lasterketan? Egia esan, karo, ibilbidea enun ezautzen da, orduan, ibilbidea ez ezautzen nik usteet, arriskua daukela pixkat puntutik atera eta jutea alegie. Eta zieran, iraziona ezautzen non, izenez eta bere atzetik atera naiz, baina gero esan dugu, hau fuerte joa, eta 10 kilometro nor ermitia ingurun, buelta eman dio, eta ondo sentitzen hasi naiz, eta oso pozin hau, egia esan, inoizko gustora nabukaduet, lasterketa. Eskerrik asko etorte arren, datorren urtin behan menongoza, ez da? Ia, alegin txue, gu botakotza bintzet hori. Bale, venga, Xabat, eskerrik asko aurrengero arte. Segurarra, seguran bada fedea, prozesioa baduta, etxaiak ibiltzen dira, santuk bizkarren hartuta. Bueno, bertzolari bini da gorko programia. Ez, kanti eda hori. Ez guan ingurun, akanpadia izan 2014 urtien, Markina Xemeindarrak, Xemein Astialdi taldekuek segaman egon ginen 15 egunez.
Segura be iparra egoa jaialdire, makina bider jun izenga, markina semeindarrak, herri bazkarire eta giro edarra goten da seguran. Bueno, ba, gerorako orduan bertzo bat ja garantizaute, oin kantu bat, eta bitxartin irudi ederrak ikusgarri, hemen ja metapartien jenti haietan hasiala banoaguniek betetan, eta gerotxua sariketi eta sari banaketi ongo da. Osea, sosketi esan nahi zehot. Bai, hainbat produktu sosketatuko die, eta hemen gauz txara traieko 3. gizonezkoan zain, hemen bineska eskutik geldute. Txalu egen monan ere. Hori! Hau, paneskak! Posi geldu die. Erronki ebeteta, eguraldi edarra lagun paraji epe bai, antolakuntzi ona. Dana da egiz izan oso positibu, ondo urtetan. Egixe da, markina semengo zela isepe laguntzen da bela. Bai, irugarren izelik. Bai, Beñat irugarrena, etxe barritxarra. Har, laugarren izango litzak, Xugan ez daki unun geratu da, baina gure datuen arabera, ia irugarrena geratu dan. Beñat honen dia etxe barritxarra. Horre ikidugu lapsustxo bat, ia... Hemen dator Xugan laugarrena emoten daue. Beñat. Errebenta baina izan da. Lehenengo martxa oso bizitxe. Atzetik aurrera indau Beñatek, 6. postuen behunda, gero 5. Atzetik aurrera bizikletan be urte askuen ibili da, fondiztie. Eta hemen 4. Xuban Murioz guren, lasterketan. Haupa Xuban! Lehenengo postuen heldu da. Santa Fe mirarte, Santa Fe miko igoerako azkenengo 2 urteetako irabazlie. Kriston lasterketi egin da, bedartza hundire lehenengo postuen heldu da, baina goitxi bera. Hori Xuban, edarto Xuban, aipatu dugu, lasterketa motxetan oso ondo ibiltzen dela, eta 4. Eta Beñat, lasterketi atzetik aurrera inde, ikusgarrixe, etxe barritxarra, 4. markina semeindarra Xuban. Kriston lasterketi indau, esan dau gerrikak Kriston ritmu ipini da bela zapolan beti gora. Justuen harrapo dugu bedartza hundiko tontorrien. Nik pentsatu de paso jakola, hau, esan dugune, hau, txara trail oso engaino zue da. Taktiku izan duzu dela, Bai. erik taktiku. Batez bedartza hundire indartzua llegau bidaz, lasterketi hortxe irabazten da. Ikusi da gerrika peselan indaben. Bedartza hundire indartzua legeten basa, goitxi bera, gero, hor da, enzerroni ezadotzaune, enzerroni zelan izango zan euskera zeneko? Enzerroni. Trampi, baina, bueno. Trampi baino, handixo da, horre, arek atajo bigon bidine beti gora. Goitxi bera, azte za, 2 kilometroa, 7 kilometro goitxi bera. Amarrua izango da. Eta, derrepente, di, 7 metro igon bida, oso gogorra itxen da. Hainbeste bajatzen etorritxe ondoren gainera. Bai. Eta... Bi atajuek, ez da, bisek eitzen die, bat eta bi. Bai. Parte hartzaile danak izan, zilan ipintxo zio hori. Baina, hemen hori sartzi erabaki gendu nien. Hori atxakurkeri zi duen hemen. Hemen, taldekide bik esaten, lasterketa gotxa berane hori aukidu dela, ez da? Berane zigilue. Arantzatxue. Bai, beran zigilu aukidu da bela, eta gure lasterketian zigilu hoxe izango dela. Eta, bueno, horra justu heltzen da, oinez be lanak eukitxotxu igoten. Egixe, berezixe dala hori, atajo horrek, urregarai gure mendi oso bereziko bi atajo dizela, eta horrepe mantentzie komeniko litzakela. Beraz, zigilu hori oso garrantzio besti, jentie badatorre, motxekuek badatoz pixkanaka metara. Bueno, eta gogoratu, dan hori, deukezu zela dutxak eskuragai. Nunda zaurten? Leharti baik ikastetxeko parkinien dauz edo? Ez? Ez da, eskola mertan. Bai, atzeko partien. Sartzen mazarie txaratraileko web horri zen, hor daukezue GPS loturak, eta gaur egunien dano daki hau Google Maps erabiltzen, ez da? Hortxe sakatu, dutxak, eta bertan daukezue, aldagela bi. Eta gogoratu,
12:45, ordu batak laurden gutxi, sari emoti azteko esperantzi dauela. Eta orduan, sarituek, podium egin dozuena, dutxaute, etorri ordu horretarako. Eta beste dan hori be gogoratu, sosketi indala hainbeste produktokin. Eta igual esaten hasi alkoga batzu ja batzen jundaiz izan. Esaten hasiko naz, bidearinek emondutxu zen sari xentzako, 5 zenbaki daz. 101 zenbakixe, 134, bueno, zenbakixe torzala. 23, 32 eta 144. Ziklos manuk emotitxun zapatilentzako, ez 53 dorsala. Ardoka jentzako... Hone zeinik emotitxu? Bermeo solo emotitxu zen, ardoka jentzako, 70, 16, 183. Hamene, aulesti arrabe, Igorrillo, ondo Igor! Aupa, Igorrillo! Aupa, Igor! Txalo bero bat! Legun, hiru handizetan txarto pasaute eta gaur arantzietan iban da, betxu, lasterketa edarra indauenetan be. Bai, baltzuna edarra zetorri da, baina gogor, Igor! Ordu bitez, 6 minutu, itzelesko denporo, nada, Oso ondo, Igor, zorizionak! Bueno, barriro jarretuko tezaten, Bermeo Solok eskainitxun ardoka jentzako saritutako dorsalak, 70, 16, 183, 207, 171. Tatek emonditxu zen panetonientzako, 212 dorsala eta 74 dorsala. Eta la norteñak emonditxu zen lotientzako, 81 dorsala, 48 dorsala, 26, 55, 57, 184, 141, 146, 209, 173, eta txara martxakoen artien be badauze sosketi, así que Oiana Petralanda, Lorea Landaluze, Eneritze Gaina, Antxona Azpiazu, eta Aitor Aldazabal. Ikusgai dukezu eze sari danok, txain da, opelako falta diz. Opelak emonda bezen, gozari bonuk diz, da? Gozari bonuk. Amaia Jaio, Aitor Iturbe, 73 dorsala, 80 dorsala, eta 182 dorsala. Gero bego goratuko tezbarriro, baina hor dukezu arbel bat, jarritxe elmugan. Hemen beste bat, txara traileko elmugan, 82 zenbakixaz. Zornozarra, Jon Goiria. Jon Goiria, jurre oso. Haue... Han Arkaitz be, Arkaitz Galindez Markina Xemeindarra, haue lehenengo postuetan. Lasterketa dana oso ondo junda, 5., 6. hortxe bueltan. Eta baitxe bezartu da, 79 dorsalagaz ataundarra, Eki Zukia. Jon Goiria, Monkaioko ultratraien 3. einde etorri da. Eta Eki Zukiape aipatu dabe, papel hona inilikela, eta oso ondo, Arkaitz Galindez bebai, favoritu beraz. Hemen berritxuarra, Jon Burgain. Benetan lasterketa edarra. Urepel Kirol Klubeko Jon Burgain. Aitor da, sartu dana? Aitor rintzi sartzeko. Aitor de Paz, Markina Xemeindarra. Oso ondo Aitor, Burgaina askunda lasterketa zati handi bat. Eta Peio Iragorri, Igor Estarrabe. Lurrinetzan da ikustugu. Berotu ondi xartu ditxuri danez. Bueno, top 10 sartu de, edo untxia maitzen da sartzen. Denbora danak eskura gai dukezu eze kronoaken. Ander Gerrika Etxebarria lehenengo postuan, ordu bete eta 54 minutu eta 56 segundo. Xabat Maiotz, ordu bete eta 56, bisek kriston denpori dabe rekorra bajatu dabe bisek.
Beñato naindia, Etxebarritxarrak. Kriston denpori indau 3. postuen 2 ordu, 2 minitxu eta 35 segundu. Xuban Muñoz guren Markina Semeindarrape denpora ikusgarrixe 2 ordu, 3 minitxu eta 22 segundu. Ekizukia Ataundarrape 2 ordu, 6 minitxu eta 56 minitxu. Igor Aulestiarrak 2 ordu, 7 minitxu. Jon Goiriak 2 ordu eta 9 minitxu. Arkaiz Galinez Markina Semeindarrak 2 ordu eta 9 minitxu. Jon Garramiola Burgain Berritxuarrak 2 ordu eta 10 minitxu. Eta Peio Iragorri 2 ordu eta 10 minitxu. Lehenengo 10 eta Aitor de Paz 11garrena 2 ordu eta 10 minitxu. Eta urtengo nobeda de moduen esan bida, lehenengo biziek errekorra utzi da bela, eta 3. be errekorran denbora bardini sartu dela. Aipatu dugu hasieran Landro jentigerua eta preparaua dauela orokorrien, aipatu dugu erlojuek, entrenamentuek, nutrizionistak eta gerua eta bizkorra dabil jenti. Igerri-gerrixen, ez da, denporetan be igertzen da. Jode, pasada bat da, batek ez, bik gainditu da berrekorra. Eta aipagarrixe hasieran bebai zelako velozidadan urten da ben. Oso abizia da undixe, bai. Inoz, suabetxua tropelien eta zelan bidegorrixen isoi esan, eta tranquiltxua hartute, baina urten hasieratik jundi, bizkor. Topera. Beste badatorra men, velozidadarrien, arrolapekue, Iase dorsal. Txalo bero bat. Hogeta bost dorsalagaz, Iñaki Uriona Barrenetxea, Gernika Lumostarra. 12. postuen. Bai, esan duzune, nego, ez da. Oine, preparazioi, dietie, dana hobetzen doela. Eta akorda bera itxen dutzu, arratzaldeko 6etan. Oian askorbe beitia, mendi korrikalaria beste gauzazko nartien. Eta Alex Arrate, nutrizionistia izango dugu zela, orduan. Dudari baukezue, zozerrik ezin nahi badozue, amintxe bertan, kulturaretuen, arratzaldeko 6etan. Alex gainera, parte hartzen daukagu. Eta mendi asteburuan barruen, arratzaldeko ekintza horrez gain, Bixerbe. Ekintzak egongo diela, goixien orientazio martxa urtero Artibai mendigolezale taldiek antolatzen da bela 8 kilometro inguruko pista jolasa, aurten gaixe zuaitzak izango die arbolak. Eta arratzaldien Mendifilm Festivaleko menditurn. Mendifilm Festivaleko onenak, iazko onenak, azkeneko urtietan lez esperantza aretuen pelikula ikusgarrixek Markina Semengo udalak antolatute. Markina Semengo mendi asteburuan barruen aurten txara trail lasterketa honepe. Ia lehenengo emakumezkuek topetan dugu zen, ordabil kamari topetan lasti izango die, lasti izango die, oso bizkor jundi horrepeta. Ia kamariek lortzen badugu azken tramue iruditzen motien. Eta bitxartien, motxekuek edo parte hartzaileek, orokorrak martxakuek eta ordabiz, batzuk gabaron zier, beste batzuk bedartza hundine hongo dio ondinoik. Gozatzen, mendixa, solako eguraldixaz gainera, azteo zuen hain nahasma zibili hostien, hor ikuste guz, Gabaroko meategi zarretan barna. Hor behenbiko da ikerketan bat, inok ez dauke oso argi. Gabaroko meategixetan zer gertatu zan, ez dau dokumentu zehatzik, eta ia baten bateke ikerketan bat eitzen da ben. Badaki duela 120 urte inguru ibiliziela hor italiarrak eta induzketa batzuk eitzen. Baina ezer berezirik ez. Bueno, zer da ba? Ia lehenengo neski bat atorre do? Moten da bordo hiela beti gora topetan azkeneko goitxi berako. Topetan, oniek ez. Bai. Ez gara fijau pasauko zan azkeneko anoagunetik, baina adi egon gara beste parte hartzaileetaz. Eta ikusgarri, Markina Semengo zelaixe olako ekintzak antolatzeko udazkenien gainera, arbolakolan leku edarra geratzen da. Parki ebe bai, hemen unifrontoi ebe. Zorixonez, Markina Semen 5.000 biztale inguruko herrixe da, baina inguruen herri txikisek eta ukieran, ambientetxu egoten da, ekintzaz beteripe bai. Askontzako ez ezagune da, ez talako pasuen geratzen edo variantetik pasetan da jente asko, lekeitxora juteko edo kostara juteko edo beste hainbat gauzatarako, baina barrure sartzen diena gero harritxute gatzen dira, ostra, pentsau baino politxeu da, eta ostra, pentsau baino maju hauek zari, eta ostra, pentsau baino ekintza geixea da hemen da
Arritxute egatzen die eta gu postik horreaz, ez da, sorpresape beti oldo goten die. Ez daukagu hain famarik, beste batzuk ondarruk eta euki aldaben familie edo lekeitxok eta baina, txak, badauke zeo zer, Markina Semenepe, tak. Bueno, guk hoxe esan, ez da, guk hori izan biogu, esango gu, ba. Eta Markina Semenepen beste gozua baki zertan, irrati libre bat, eup irratixe. Hemenga, estan honetatik, zuzenien emititzen, ingurun dauen ekintza konparable bakarra segama izkorri izango da. Bai, horren beste bai, heltzen da gure nivelera. Hortz ingurun. Euskal Herrixen beste bat esatekotan. Bai, gaur suerti daukau. Suerti daukau temporiaz aztekota bat. Bai, da gero, gentiepe, gerua eta geisha ezautzen daue txara trail. Eta bolonderaz modu me asko dukeguz, Bai, gaur esate baterago beste lasterketa asko begondi. Lekeitxo bizirik. Gero horre elorrixon be aldape gora, mendi lasterketi, Ez que zehaitzik antolatzen da eguaz batera. Edo gelurin batera. Sazontan lasterketa asko goten da, agatxa izen da kalendarixun. Horrepekiko, beran, arazotxu, zuek haringa talde moduen honan kalendarixo antolatzeko, aia hain da modan honako lasterketa pilo bat antolatzi ez da izango erreza. Koordineti horrek lanketa danak. Bai, bueno, lehenengo ikusitzen da apur bat sekarra dauen beste fetxetan. Eta aldanak kompleten da, oinguen esate baterako izen da, normalingu San Migueletan antolatzen gendun, da mendiazti, Markina Semengo mendiazti izetezan. Ja, baten batek esango igual, honezetan dabiz, guaz batera ipintzen. Urriko laugarren azten izen mendiazti, ze hemen ingurun beti da. Urriko bigarren zapatuen, hori zen da, Markina Semengo ganau eta baserritar ferixa undixe eta hirugarren aztien Ailustiko ermitzen martxie. Orduan horrek urte askoz da horre fetxak eta horrekin ezigarra sartu. Orduan mendiaztia ez batera nuez fetxabakarrak hildatzen zan, gaurku ez zeuen besteri libre. Ez da eneko, zeu menditaldin zau izan lez, Bai, eta gainera asko alkar batu izkerota asko indartzen da egitaraue eta ikusgarri geratzen da holan, goixien hau, arratzaldien itzaldi bat, biserbe familiarra, arratzaldien mendifilm, eta bueno, eta inevitabli edana da hori bai, ezin dana ekidin da, ekintzak solapatzie, alboko herrixetakin, Euskal Herrixen hainbat ekintza itxen di, azkeneko urtietan, Zorionez, mendiko ekintzak eta boom txiki bat eukidabe, eta, klaro, lasterketa barri asko sortu die, Maiabin be lasterketa barri bat sortu da, Mainarin bebai, Berrizen bebai, Ermun bebai, hau bebai, txaratrail hau da, barrixek die danak, 2 urtebete, 3-4 urte, orduan, kalendarixue, solapua barik ezinezkue da, urten elorrixokue barrixe da, elorrixokoaz batera geratu da, baina ezinezkue da, hemen beste bape, beste lasterketari bat, 50! Oso ondo. 59 izeneko. 59 Iker Salcedo Areatzarra. Gorbi apekue. Areatza, haue, gorbea zuzienen edo biliko zan, Bai, aipatu dugu. Irurek ibili die hor. Irurek, zeintu zari, a ber? Bai, bat 10garren idabena, Peio. Pello Iragorri, Iker Salcedo, eta besti beran izena ez da nahi izan. Aitor Carballo. Arratiarrak. Arratiko txekorra, txikerra baina gorra. Beste bape baduko gomen. Zue pertsolari batzuk egin zuzela noke. Oin zein dator hemen. Emeretzi Dorsalagaz, Aritz Alberdi, Agirre Gabiria, Itzi Hartarra. Bai, horraz, abizen horraz, bigarrenaz, bintzet, Agirre Gabiria. Hori Sevilla nuestan argi. Bueno, barriro gogoratu zuet parte hartzaile dan hori, alia guala
Jun ikusten horre atzin dauen arbelein ipinitxe, hor daue bailan kontrapoio dute arbel bat, zenbakisekin, sosketan irabazle zuertau izende dortzal eta izendanakin. Zen nahi beste produktu da zorre oparitzeko zeueri. Beitxu, esan dugu, lasterketa honengo gortasunez zelan, beitxu peio nainkapie bestelan geratu dan. Puspula edarra, goitxi bera azkenien lasterketa honetan, bizkorra itxen da, da puspula edarrak sortzeko arriskue. Beste bat hemen. 84 dorsalagaz. Mikel Calleja. Arraularixe. Lekeitxarra markinen bizidan adinue. Arraulari profesionala. Aspaldizioen markinege, iman ondixe duke kostako jentik hartzeko bertorutz. Bueno, erreza beste izango anetxi erostita. Barru kaldera pixkat. Baina Mikel, makina bat kontxa eta liga irabazitxu azkenengo urtietan, arraunien ikusgarri da bilena. Lekeitxo nazi eta Urdaibai eta beste hainbat lekutara. Hemen dinuenez, lehenengo neskie Etxebarritxarra da Mikel Sotil Etxabe. Ezin dela izan dinue. Ez. Ez. Bueno, guk hori nahi, baina informazio ez dakigu hona dan. Hemen beste Markina Semeindar bape. Inigo Zelaia dator, beste kide bategaz batera. Hemen kamara baten sasi elegante batu ikusten dugu berton inguruko zastrakan bat hau. Haupa Inigo! Anaixi atzin lagadau koldo. Lander Torrealdai, Gernika Lumostarra eta Inigo Zelaia Markina Semeindarra. Txalo bate alkarri. Eta lehenengo emakumezkue, 72 dorsalagaz, Olatz Salaberria, Azpeitxiarra, eta hemen bertan datorrela, bertan datorrela. 8 minitxu barru hemen egongo da, Olatz Salaberria, Azpeitxiarra. Kamaretan ezin lokalizaute gabiz. Bai, kamaretan dukugu espezietako bertoko zastraka elegante bat, eta ezin dugu lokalizatu ganora Txarie, ez da. Txarian inderra. Horda inderra. Da, bueno, berton zeleixen daukegun kamari bai badukugu martxan. Beste neska, Landro, beste neska pasau da azkeneko anoagunetik. Bai, anoaguna behar dugu nik. Azkena, hortik ja segidu ereltzen die metara. Gure ezintasun teknikuen erakusgai, momentu enten ez dugu kamara asko eskuragai. Baina eskerrik asko hemen egotarren zuen partetik entzuten guri. Bigarren eskie, minutu batera edo lehenengo neskiagandik, Ibone Iturgaiz Fernández, Portugaletarra. Esan dugun lezeneko, 72 zenbakixe dator lehen, eta bigarna zazpixe. Eta honek, ez, 10 minutu eskaz barru, Txara Trail, maratoi erdiko, lehenengo emakumezkue, metan izango du. Kalkuletzen dugu, 8 bat minutu olako bat izango dela. Laster da berton. Aritz Guerrero, Markina Semeindarra hemen dator. Ondo Aritz! Hori Aritz, oso ondo. Janpintxo bat anoagunien, hor da, kriston usain edarrataten plantxa bat eta. Plantxi martxa edarrien. Ze genero modu mantetan. Sorry, honek genero danak, nondik urtetan da, berton inguruko produktuk izango dizta. Hemen emoten dizen, anoagunitan emoten dizen produktu danak. Bai, honek eda zerozitxe, amengo Markina Semengo den da txikixetan, eta... Hemen bertokoa da, hemengo laguntza liteko bat. Bai, hemen bertokoak eitxoskuz, horrek donau eitxoskuz, hemen bertokoa da, hemen lehartibaiko produktuk, ekoiztotxuen... Ekoiztaile bat? Bai, ez, bueno, ekoiztaile bat ez, ekoiztaileen elkarte bat. Hori da. Ekoiztaile eta tendak eta suministradorik, horre,
komertzio txikixen dago esan sare bat da azken baten, eta produktu edan adi, lokalak, autoktonuek, kalitate handikuek. Bai, horrei laguntzotze, landagarapen laguntzen dutze, eta, bueno, landagarapen bitxartez komertzio lokala zain du bidala. Eta, bai. Komertzio lokalaik ez badukegu, akabo etxen da dana. Eta ipatu dugunez, eta lehen ibiliga ipatzen Lander, ibilbidi edoien bilekutan, bi gaztandegi dauzela, bata Idiazabal gazta eta besti hauntz gazta ikusgarrixek. Pasada bada horko bedarrak ze magia deuken, ze horko bedarra zurtetan dan gaztaiek, zarixek irabazitzu ezen mundu mailan, Euskal Herri mailan, eta presenten aurkezten dizen edo zein tokitzen sarix irabazten da. Larruz gaztak eta Baskaran gaztak. Ezberdin edik gainera, ez da kompetentzia dizela. Bakotxa duke, formi, beranen kantu, Bai, hauntz gazta da bata, ardi gazta da bestie, eta bitxedaz, ezke pasada bat. Egun batin bata bestin bestie, donaztien. Tabla, kesos nigo zein inguruko zonakuek, lehen egozan gaztandegi bat bai geixa. Bai, beste penaz, hirugarren gaztandegi ja jubilau izan eta lagaitzien, bueno, animalisekin jarraitzen dabe, baina hirugarren gaztandegi ja itxi tokiko produktu, etxain hemen txalietan dugu, galietan dugu, ja. Bai, ondino izatitxoa faltako, goitxi bera da torlelengo emakumezkue, laster helduko da kiroldegire, eta horren ostien Bosba Miritxu barru, Markina Xemengo, bizi-bizi dator. Bueno, irudizetan dugu ja, irudizetan dugu lehengo neski, variantera joko da untxe laster. Betara sartzen esprinien, Jon Omola Etxeberria, edarra esprinien, venga Jono! Edarra esprinien, hori! Jo, ziondok inderra zaila deta. Hori Jono, gatu, amaitxu da, Kontuz, amaitxu da, laia. Amaitxu da, Gatu! Jono, karren igiaz. Barandillo, Amen, lehengo neski, txara traileko, garaile izango da, ez badako oso gauza grabe. Ez ba, estropezetan. Hemen oin tropeltxu edator, Honepe bai, Berro eta Zazpixe, Borja Garzia, 26 Iñaki Loinaz, Hernani Arra, Txalo bat ibe. Eta variantin dugu ja lehenengo neski, Ja lehenengo neski haietako faltako di beste para minutu. Eta hirugarren dator, Itxasne Bengoetxea Zean Uritarra. Beraz, arratiarrape desente daukeuz gaurko honetan, lehenengo postuen etorri bilitzake Olatzabela Berria, 72 Dorsalaga Zazpeitxiarra, bigarren etorri bilitzake Ibone Iturgaitz Fernandez Portugaletarra, eta 81 Dorsalagaz Itxasne Bengoetxea, Zean Uritarra, Zean Itarra, eta hemen variante azpitsi pasetan lehenengo emakumezkue txara trail ibilbide luze honetan, 21 kilometro, baina engainatzen da benak, ikusten dugu, hasieran lau izenarren gero lasterketa oso gogorra dela, politxe baina gogorra, eta amaieri be luzeingo da, hori behin bajadia maitxute gero, ikusten da zelan heltzen diendanak, hor lauta da nainketako mine darraz. Eneko, esan bihone da, berez elmugara beste bideoa egunkela pentsaute, baina esan genuen, behin haue lurzoru gogorra hartutekun, asko inoi betxakule guztetan, eta esan genuen, azken ibilbide laburrena ipiniko dugu elmugara arte, eta hoxe. Horre, italianuk esaten dabe modu, nor bizikletan da esate ben, Dolore di Gamba, ainketako mine darra, behin harrapautekun asfaltu eta ainketako mine darra zetorriko die, Ainka garrasike, beste batek esate bana, hemen Markinarrak, ainka garrasike daukaz. Bai. Hor, eta menator, ja ez, minutu bat gatzen da, bertara urratu. Bai, zorion, bertara bajatu, 72 Dorsalaga Zazpeitxiarra, Olatzabela Berria, ja, Babel kafetegi parien, horren ostien udaletxe ondoti pasauko da, Goiko Portalien, Goiko Portaleko plazie, hor, bere garaixen, Arrezixi euelako dauke izena Goiko Portala, hor ate bat euelako Markinako hiribildura sartzeko, horti dator Goiko Portala, bere garaixen San Pedro Elixa Barria, Elixie Begonzan hor,
Elixie bota eta plaza edar hori eineben. Eta laster, begibistan eukiko dugu udaletxe onduen. Ola Salaberria gaurko txapeldune emakumezkoetan, Azpeitxiarra. Hemen dator, goiko portaleko itxurri parien, azkenengo zuzengunien sartzera. Haupa Olatz, azkenengo zuzengunien emakumezkoetan, irabazle Ola Salaberria. Osondo Olatz! Azpeitxiarra txara traileko irabazle. Denpora edarra honepe. Bueno, aurten denporadak apurtzen nahi, zaita aurreko urteko emakumien denporari badaukegun, baina aurten denporadak apurtzen dabiz, jenti gero eta toperagoa da. Eta politxea da ikusti, urte bagotxin aurpegi ezberdinek irabazten dabela lasterketa hau. Biok eta mabi untxe markauzku zerak, kamariek, indabela, biok eta mabi, da politxe da... Betxu ya denporak zelan da bizen. Da politxe da ikustie irabazliek, baina politxe da ikustie giru, ez da? Giru itzela. Parte hartzi eda azkenien bilatzen dana, lasterketa bat da, baina martxape badauz, eta, herrixen eta mendixaz gozatzie. Iruren pertsona pasau apuntaudi, irunda mabi usteot. Lehen gordin da berrogeta zer izen zin, bertamaboz usteot, bikoiztu inda. Lehen urtetik laugarren urtera. Eta moztuz pasan, gehitxua, baina beti moztu bida antolakuntziek, segurtasune gaitxik eta dana ondo antolatzeko, Bai, baina honako martxan ez dakit, zelaizi txiki gatzeko moduko lasterketa bihurtzeko arrisku duken honek. Kostako da ustaien hor zelaixen 2000 eta zazpireun laguneko herri baskari seitzen da jaixetan, hor zelaixen 2000 eta zazpireun lagun errez esaten da, kostako da inbeste lagun alkartzi, A ber, ikusleen bailan ez da dukegule kriston astokeri bat. Landro! Ola Salaberria irazlein gotzau elkarrizketatxo bat. Venga. Hau, Olatz, lehenengo eta zorionak. Gasko. Zer, zelan jonda lasterketie? Gorra, hasiera gorra. Lehenengo aldapa fuerte atzetik beste neska estutzen da. Gero ja margarrengo kilometrotatik aurrea gozatzen. Eta zer iruditu jatzo honen gure lasterketian... Parkatu Sorion, eta parkatu bigarren emakumezku edator runtxe sartzen zuzengunien. Ibone Iturgaitz izenbiko litzake zazpi dorzalagaz Portugalestarra, bigarrena... Hemen datorria txalo bero bat, danok. Ibone! Beitu, zelako hori, aktitudi hori. Betxu hartute. Hori, txalo bero bat! Bizko retorri daude. Lan bikaina. Osondo. Bigarren postua. Bale, sorry, barreiro konexin izutzako. Ibone arnatza bizkat hartzen gero ingo beraz berba, lehenengo Olatzega zego gara. A ber, bai, Olatz, esaten egozara, hasieran ez dutu itzuela, ez da? Behak ez dutu bai pixket hortxe. Pegauta eta, zaila naiz, deskolgatzen da, Bai, eta esaten egin, ibilbidie, guztu batzu? Bai, oso polita, hangoien eskailera horiek. Ondo, oso polita. Bai, eta gero, hemen esan dugun ez da, gure lasterketian zigilu da, entzerra honi esatot zau, hori danak esaten nabi. Zelan ipintzen dozu hori lasterketa azkenean. Geitsi da, arek, holan azkenengo bi aldapak holan... Azkena, bai. Pentsatzen hon ez nintzela iatzen, Goinikan golo eta ez, ja, bera, eskara. Hori lasa egon tan, berdine pasabak hemen parte hartu dugu nien, iritzi ora ez oazu, hau igon bihor dut. Bai, ez ez, eskerrik asko etortzaren, daia daton urtin behikuste garen. Eskerrik asko zuei. Hala, gero arte, gero saribanak eta ordua eta laurden gutxiak aldean izango da. Orduan, dutxauta etorri. Ia Ibonekin berbaitzeko aukera daukan. Ibone? Kaixo, Ibone. A ber, Olatzek izan dozku, hasieran oso azkar urten dozule, eta asko sufridu da dela.
Beratzien, saiatu naz pasatzea, eta makina. Así que, bueno. Osea, pozik. Eta zer iruditu jatzu lasterketie? Oso polita, bai. Itxoin parkatu, Parkatu zorion, Ontxe, ez ondo. irugarren emakumezkoe. Hirugarrena. Itxasne Bengoetxea, zean Itxasne horitarra Bengoetxea. irugarren postuan, Itxasne irugarren postuan. Itxasne urrunera ez daizu lagun, gero ingotzaue alkarrezketatxo bat. Bai, Ibone, esaten ego zara, bai. Lasterketa, gogorra injatzu orduan, gogorra. Gogorra, baina oso polita, ibilbidea oso polita, eta bai oso gogorra, bai. Ba, eskerrik asko etortzarren, da, ja, datorren urtean barri damen ikusteko aukera daukagun. Bai, momentuz esaten dut baietz, ikusiko dugu, bai, eskerrik asko. Bale, gero ordu bat alarudin gutxoetan izango da sari banaketa, orduan gero ongara. Venga, mila esker. Bueno, oine, itxasnekin. Honek arnaza hartzeko atzenik ez da hartu behar, ze moten daue lasterketara ontsi urten bidela, freska, arpeixa ez da? Ez, dan aparientziera. Dan aparientzie, zer iruditu batzuk lasterketa? Ondo, baina niretzat harine. Harine, ondioik geldixoa guztetek gatzu? Teknikoagoak eta. Teknikoagoa, ba, aldapak oso oinez egitekoa beba dira, ba? Bai, badakit, baina. Ba, gustora ibilizara lasterketan orduan? Bai, nire lehenengo aldi esan eta oso polite iruditu jata, bai. Oso polite. Bale, ba, eskerrik asko etortaren, da gero podiumen ikusikoa, Ordu bat alauren gutxeatako, preste gote mazarete, bale, eskerrik asko, agur. Hemen beste laugarren emakumezkoe Badoi esartzen, top 5. Patricia Moreno. Patricia Moreno, 44 dorsalagaz. Ba, eneko lander, ba, azkenine, danak alkarren gaini, etorri ez da? Bai. Neko urran, neko pilatute, bai, neko ez dauki alde hondirik. Hapa Txomi beldu da. Markina rape bat, osea, Abel bezartu da, Txomi bebai. Pelie honen leske emakumezkoen karreri gatxa izen da jarraitzi, Kamarakin eta ez gara oso filibili, bueno, erreza bezta. Bueno, aldogun dana emoten dugu, Urtetik urtera, beti gabiz, beti azarazu, klaro, neko gauzatxoan motetako orduen. Baina, alande guzti, betxu zelako anoa guni dukien oin eleten izen korrikalari danak, kriston lomotxo iso, bokatak edo... Hau paneska, posilator haue... Txalo bero bat! Neska danak oso urrana, bat abesti gandik, Bai, ez du, onda asuntu horre. Tipo, hileran alkarnatzetik konga jungo altzak ezen estilora da bizailetan. Irantzu, Txintxetru, Gasteiztarra. Bueno, ja badoi jenti alietan, eta ni tartian unita jungo esaten barriro, Sarixek banaketi azten dela 12:45 ordu batak laurden gutxitan, eta gero aparte dauela sosketi hainbeste produktona, da horretarako daukezu hor arbel bat, pizarra zuri bat horre zeran bidearin karpian albuen dauen bailan, dau arbel bat, ipinitxe metako gunien, Ariete zarienin begitu, ja zeuen dorsala zemak iso hor badau, ez alde zeuen sari barik. Zemen inguruko piloa produkto edarrekin osatu niko hainbeste lote daz, hainbeste gauza daz sosketarako. Eta bestio, dutxa daukezuela eskuragai, laboraleko leharti baiko parkinien, handau ubikazioa daukezue pasaute parte hartzeneko izendapena induzuen toki izendakezu ubikazioi bat. Eta dutxeta gure da bena, baina etorri bueltan zin falta, ordu bat laurden gutxitarako. Eta amaieran, ordau, anoagune edarra, plantxi hor da martxan, pintxo mordo bat banatzen parte hartzaile danen artien, urdaixe, txorixue, ogi edarrien, hori bai edarra, Markina Semengo zelaixen, aurten laugarren txara trail, badoi ez pixkanaka danak helduaz, bai motxekuek eta bai luzekuek.
Erdixek gitxi gora bera heldu die. Bitxartiek jarraitzen dabe, velocidade darrien parte hartzaileek metarantza heltzen posidator. Posidator. Haupa Koldo. Koldo Zelaia. Markina Semendarra Etxebarrin bizidana. Eta beste Markina Semendar bat, Bengoa be badator metarantza. Haupa Bengoa. Antolakuntzan befil, Markina Semendarrak, baina parte hartzen be bai, garrantzitsu da hori, Batzuk antolatu da beste batzuk parte hartu. Gozatu eta gozarazi. Bengoa. Zortzi dorsalaga Ziker Odria Algoi Bartarra beldu jako. Pixkanaka ja da, 50 bat parte hartzaile etorri die luzekuek. Kosme Arrieta Mutrikuarra. Bueno, gutxi gora bera gogoratu, ordu erdi barru sari emotia hasiko dala, espada azkenengo lasterkari zeurretik ailetan behintzet. Horretik aileoko balitzake pizkata aurreratu ingo donke, beraz, kirolari danok parte hartu dozuenok, dutxaren bat hartu behar badozue jun eta hartu. Haupa, badoi ez, pixkanaka metaralduaz, bai motxekuek eta bai luzekuek. Ez dakigu, ja, martxaku dizen edo korrikalari zeizen aieten dizenak. Anoagunera giro darrera harrimetan datoz. Anoagunin topera da bizbierrien, moteko kirolarizei mokadutxo ganonazko bat. Hemen pagabe, edarto dator. Eta ja naztien datoz genti ailegetan. Hori paga. Epa, tiroie. Unai Pagagi, Markina Semendarra. Gogorra izako baina edarto indau, Edarto erritmo edarrien. Unai Pagagi, Arriola, Markina Semendarra.
Bai. Hainbat sari daukaguz eta aipatuko duguz gero sari banaketan adi egoteko. Txara motxien irabazle mutiletan Jon Irigoraz, Legazpiarra, bigarrena Julen Dobarro Mendaroarra, eta hirugarrena Dimastarra Markel Ortuondo. Emakumezkoetan Donostiarra, lehenengo Ane Fernandez, bigarrena Irati Kasaiz Ondarrutarra, eta irabazlie Elaia Izagirre, hirugarrena Elaia Izagirre Itziartarra. Lehenengo Markina Xemeindarra, Unai Patxo, eta Naia Ibarzabal, eta Txara traien, lehenengo gizonezkue Ander Gerrika Etxeberria, bigarren Xabat Maiot Segurarra, hirugarren Beñat Onaindia Etxebarritxarra, lesketan irabazle Olat Zalaberria Azpeitxiarra, bigarren Portugaleteko Ibone Iturgaitz, eta hirugarren Zeanuriko Itxasne Bengoetxea, eta mutiletan irabazlie Xuban Munioz Gure lasterketa edarra inostien, laugarren postuen sartu da, baina Markineko lehenengue, eta ia emakumezkoetan batema sartzen dan. Gogoratu hone denboradano kronoak.comen deukezu ezela ikusgai. Kronoak.com hemen guaz lankidetzan dabilen enpresi da. Eta denborak online betara helduala, horretzuten da pip, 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 zuzenien ja ikusten dugu zeintzu da bizen sartzen, azkenak Julen Fernandez, Daniel Güemes, Georgina Casals, Jonathan González, Unai Pagegi, Markina Xemeindarra, Cosme Arrieta, Aritz Bengoa, Markina Xemeindarra, Koldo Zelaia, Markina Xemeindarra. Badoiez ja, berrota marretik gora, baina bitxartien ikuste dugu, onjok, Bueno, 312 ja bigaz, da? Azkenengo anoa gunie, gentie pasatzen ondi joik, motxekuek honezko geixena ia pasauko zien, martxakuek bai, baina, bueno, luzekuek. Dane gogoratu begitzi arbelien, Begitxu arbelien ia zeuen dorzalak hor dugu esan, metan... Hau pasabin, beteranue! 70 urtetik gora edarra velozidadan, Hau ogitzela zeman pora, eta emeretzi sartu da, zer biltzen di? Zer biltzen di, ez? Sabin. Ordubita berrogeta behatzi. 2 ordu berrogeta bederatzi ustotin daula Sabin. Sabi zenarru zabeitia ulestiarra. 70 marrutie pasaute egon arren gogor. 2 ordu eta piku, 3 ordu horretik indau. Epa, zo zer dugu hemen, elaga bidi ezabalik ambulatiziari. Nobedarrarik ez dugu, Ia ezer larririk estan behintzen. Bai, zo zer untxe ez dakigu antolakuntzatik ez dakigu barriri, baina... Ambulatizi, martxa junde. Edo zer izeleik, aikie trokatute, edo belauneko eskintze bat, edo zer izeleik, hainbeste lagunen artien, eta hor bajadetan, sarri pasten di, ezta? Erorikuek, edo... hainbat gauza.
Sartzeko? Bueno, 17 parte hartzaile falta di sartzeko. Azkenengun sartzen danetik aurrera, ja, seriemotik presate jungo gara. Bueno, ikusten dugu Markina Semeinen pixkanaka eguerdirutz beti egoten da giro gehitxu hau, egizea domeketan geixa, edo Pariseko iuntzitan egoten da hemen giro edarra, umiek, gurasuek eta abar. Zapatu goizitan beti eskola kirolape indarra handixe deuko, erosketa bebai, oino jenti bierra bebai, dendak eta zabalik egoten die. Baina, bueno, eguerdirutz beti girotzen da parki badoi betetan, taberna bebai, eta beti oten da giro politxe eguerdixen, eta batez be domeka eguerdixetan, beraz, kanpokuok sarienok, bueno, geratu nahi izen ezkero, amentxe parte zarrien zentratzen da girue batez be, gero, hauzutan, tranquila egoten gara, eta gogoratu, gero, arratzaldien be itzaldixe. Hemen beste Markina Semeintar bat, Mendi, Mendikute! Masi, faltako dialietako. Haupa, Mendi! Mendikute! Aitor Mendikute gaina, Markina Semeindarra. Badatoz pixkanaka martxako gentie be, martxa luzeku epe. Martxa motxeku epe jundi etortzen, martxa luzeku epe bai, horrepe azkenin sortziretan urten arren, buelta edarra, mobi da? Azkenin lau ordu tepiku, horro... Naitxe batzuk zuru amun haringarin gehin, hori da nahi nien bida. Nik martxa normalekuen beste, haingo neuke igul, zerdi bizkategaz, amendatoz. Andonita... Hone, Markina Semeindarrape... Gabito! Argazkilari ofizialak da zor, argazki sekataten, ata zegoen argazkitzu, Bito! Giru edarra, ano agunetxoa, noin pintxotxua jateko modukue. Eta bueno, ja gure emankizune badoi aurrera ja, bertoko plazako irudisekin bakarrik.
Eta hemen dugu noin da girodar bat. Tenpela goteko, baina espero gozatu izeti egin dugun bierraz mendizetan zigarre egon dizen gure lankide danak irudizek bialtzen zeuei. Eta zuzeneko emizio hau, zeia jungo gara baino ezkero... Tipa, lau bat ordo? Hemen badatoz. Hori! Betxu zelako argazki sekormetan. Igor, apurtxu baten alko saltza hona, mesedez? Igor? Hemen datoz beste Biki debe Irube bai Hori gaztiak Lagunek alkarreaz Oso, Hori kiroltasune. Lagunekin gozatu, mendixaz gozatu. Hori da, azken baten, egun hon bat paseti, Kirol pixkatek. Bada kompetizinoi, bada podiumne, baina alanda guzti be, partartzaile da nadi oso onak. Amaitzu izeti ja, nikude. Eta, a ber, nik ez dutxoz, Lazari zitarako gogoratu, lehengo bi herritxarrak hasiko gara moten. Gero ondoren, txara motzeko emakumekin hasiko gara, txara motzeko gizonakin jarretxo ondoren, eta gero txara traileko emakume eta gizonezkoen sari emotekin amaitzuko dugu. Badatoz, pixkanaka. Zarituek esango dutzuet ikuko bezala lehengo... Aupa! Txalo bero bat. Lehengo emakume zein gizonezkoentzat egongo da txapelo bordatu otzari eta €1 hori txara trailen. Bigarren emakume da gizonezkoentzat hori garrixia €50. Hirugarren emakume zein gizonezkoentzat hori garrixia da €50 egongo diz. Da txara motxien emakume zein gizonentzat txapelo bordatu eta otzara. Bigarren entzeko oroi garrixe, da hirugarren entzako bebeste oroi garri bat. Da lasterketa bakotxien neska da mutilo honen nahi, otzara bana. Osea, Markina Siemendar honenak zen nahi zot. Neska mutil Markina Siemendar honenak. Amen. Hemen parte hartzai epe martxakuk eta lasterketakuk, Ubila eta Pantxo eta atzetik laguntzaiek, Lea, Magi... Azken ape horre ukiguz, Iker Bokos, Edorta Biota, Juanan Ferreras.
Danape bizkor, 3 orduten, Egin bide 3 orduten. Bai, nik untxe irakurriot mezu bat ipini zenen nire zemik ez duztena zuk txara luzie, martxa luzie, oza, txara trai luzie urte betin bez. Urte betin bez. Da bueno, egitxea, asko kostate, Doria, no aguniek eta eukitxe eta Danape, luzien golitzake. Bueno, ambulantzizio betorri da bueltan, beraz oso larrixeste izen, batek akaso... Bai, poste gara, ez dagoelako arazo ondixarik. Zoze trokatu edo zoze izango zan. Erorikuek eta normala da, oikue da, olako probetan. Baina, bueno, edo eskintze txikin bat, edo, bueno, ia, dana ondo doien. Ez dala eser larririk izen, esan dabe, batek karrampak egitu zela ainketako minedarra, baina ondo, ekarri da bela ambulantzian, baina zebez. Aldapako gorrak hemen da ainka garrazik, Vale. Igor! Gogoratu zozketan eukido zuenok sarixe, teukezuela hemen pizarra bat, teukezu arbelin zenbaki batzu zeuen dorsalakin. Zeuen izenakin, urbildu sari banaketara.
Bai. Bueno, gogoratu dan hori, zozketean sari ziek emongo dizela, sari banaketan hostien. Bueno, gogoratu barriro sari motien hostien, egongo dela zozketian sari banaketa. Beraz, laster jun hurbiltzen bost minutu barru inguru, hasiko gara sari banaketakin. Eta hemen, zelai gueneko, anoa guneko karpian onduen izango da sari banaketi. Hemendik, emango dugu sari danak. Bale, hemen sari banaketako ingurure, hurbildu antolakuntzakoren batzu bai mesedez. Zori hemen bazabiz hurbildu ona. Bale, hau inguru librau apurtxua mesedez. Eskatuko dugu hemen dauzan bizikleta, karruk eta korro modu ipintzen apurtxu bat. Igor altza musika apurtxua mesedez da entzuten ez ebez. Gura no guneko txefak topin dabiz, Inigo, esas pinzas, ¿cómo van? Amenaja aquí, amenaja. Iñigo, entrevistatu txikitxo bat. ¿Cómo van las de calamar? Leandro, tío, mesedes. Ondo. Ondo da bizela mendinoek ez duen girujak hementxo. Bueno, sari motekin lasterrazteko. Jun hurbiltzen berton ingurure hemen zelai guenien dauen anoaguneko karpa honen kontrara. Eta herrikoenak motzuz? Honedi. Bai, mutilen eska, honedi motxekuk eta luzekuk. Zer motxekuk? Honedi lokal, bai, lokal. Luzin ez da herrikoen eskaik. Helengo mutila, bai, honedi, herrikoen eskaik ez da? Ez da. Bale, ba, eta motxinone. Motxinone di. Eta gero aparte herriko motxekuek zintzu dize, herriko motxeku ez? Bai, hori pizte, zino papela pizte kategorizia bizetan,
neska mutiliko honen egin guztara bana. Daukezu, a ber, daukezu. Horretxe di. Daukezu, bai. Vale. Podiumen mutilek, luzeko. Podiumen, Atzetik aurrera. Motxeko herriku. Bai, motxeko herriku. Motxeko neskak, motxeko mutile. Bai, Igor, basatu zeo. A ber, zarike hartu bidabenak urratu honaxe sarixe dago izan karpara meze. Podium indozuenok etorri sarixe dago izan karpara mesedez. Eta sarixe mongo da ben Elaia bai, eta Mikel Amena. Bueno, sari banaketarako ja prez gauz, ezta? Gentiek sari hartu bidabenak berton dauz. Espero, menez falta izetin jorz, ez da jente askorik ikusten. Korrikalari denak urbildu mesedez. Acercaos todos aquellos que vayáis a querer cobrar algo. Bueno, prez begauz, nahi beste sario hemen emoteko, Tombola bat emoten doinak eixa lasterketa bainota. Hasiko ga, txaramotzien nesketan, hasiko gara. Txaramotzien nesketan hirugarren Izagirre Azkoaga Itziar. Ez? Ez, Itziar ez, Elaia Itziarkue, parkatu, zer konfusine. Haundik ez dakit ondo irakurten honek kronoakeko zerak. Elaia Izagirre Azkoaga. Parkatu nire torpezadanak mesedez. Eta honentzako ze, etxean, bernia, sari ze baipatu midogu, ze sari emoten gabizonei. Dana fallu ediz, hemen makizu parkatu, Itziar berri txikizi da azken baten gure mon. Bueno, bigarrena, ongotan ondo esangot, Irati Kasaize Izagirre, Ondarroatik, Irati, etorrein mesedez. Eta honi zesari monbidot segunda, oroigarri bat, ez da? Eta lehenengo postureko, Ane Donostitxik, Ane Fernández Barrado. Handator, txalo beroa beroni, honentzako txapele de elegante bat dugu. Eta otzara bat, zelan dago? Hemen gu da? Hemen bertoko gu da? Keston produktuk ikusten di hor barrun, baina la norteina besti, poltzakari da eroia. Txalo bero bat eroi. Bueno, oine hirugarren mutilegaz hasiko gara. Dimatik dator,
Markel Ortuondo. Txalo bero bat. Eskerrik asko gure lasterketan parte hartzera torterren, urrengo urtin hemen ikusti espero zaitzugu. Bigarrena, Mendarotik, Julen Dobarro. Txalo bero bat honi be. Zuri bardine, datorren urtin be hona. Eta lehenengo postuen, Legazpitxik, Jon Irigoraz. Hor dator. Hone bezuek amatatera, markine partera. Txapel elegante bat azordoie. Pini hor argazkireko danok. Ja, pakete bat uzarie. Eta oin txara motzien herriko honenak izen dizen neska eta mutile detxiko duguz. Detxiko dugu Unai Patxo eta Naia Etorri? Ibarzabal, bai, baina eske alrebes ipintxe dauz. Edo, bueno, vale. Naia Ibarzabal eta Unai Patxo hurbildu mesedez herriko honenak honentzako otzara bana daukegu bertoko produktukin. Baina txain, erretratu ez bakarrik. Daukezue otzara bat, saskiba daukezue. Pini akarren albuen, Baina zer zesari dugu. Venga, venga. Eta honegaz argazkitxu atara eta paseko gara txara traileko nesketako sari emotera paseko gara. Iangotan ondo irakurtzen mot hemen, pixka konfuso irakurtzen, edo igual neuna dislexiku, baina itxasne bengoetxea izango da zean uriku, hirugarren postuen geratu duan neskie txara trailen urbildu mesedez. Txalo bero ba, beroni. Da zean uritxik bardine zuri be, datorren urtien be, apunteu. Bigarren postureko, Ibone Iturgaiz. Ibone? Oh, falta da. Bueno, basaltengo burrengora. Txaratraileko nesken sari sekabizen moten. Bueno, arazotxo bat dugu txikitxo bat, bakarrik bigarren atalena dutxati datozela ontxe bidien. Beraz, nahi beste argazkiate bini pose desberdineko lan piruetak. Zesteko besterik ezer ontxe momentu parin ipintzeko. Bai, esan dut, baina dutxetati datozela ondi goinez. Dale lengu be bai. Ba, hoxe ba. Bo, parkatu. Hau da antolakuntzia falue, madre mia. Ni datorren urtin indozio fitxauko, Vaya antolakuntza de los collons. Zer, lehenengo hiru mutilek hemen daz? Jakitxeko da, ez itxarren beste ridikulo bat. Lehenengo hiru mutilek bertongaz? Bai? Bueno, lehenengo hirugarren mutila zazikoa? Ala herrikukin. Neko ekitarrazoi herrikukin hasi binen. Venga. Bueno, parkatu, neskabi falta zin da justo ontsa llegau di, barri do neskakin hasiko ga. Aringaringe, dana.
Aringarin getxe dana, aringarin eduke taldek izena. Hirugarren eski barriro, mesedez, etorri hona. Vale, itxasne barriro, igon mesedez podiunera hirugarren postuko beste argazia datako tzugu. Zean hori txikitorri da, bigarrena Portugaletetik Ibone Iturgaiz. Hau da, hau, korrikete prisa. Eta lehenengokue, Olatz Salaberria. Total, aringarin ibilizaren guztizia, aringarin bukagu da. Txalo bero bat eurei! Hau paneskak, eta torren urtien bez, eskerrik asko tortzaren, honentzako leukeguz, sari ekonomikuek, oroigarrizek eta txapela dar bat. Beitzu zelako taratxu politx bat egin horzier. Messi zen daukorrik atortzik ez da? Eta honen lapsus politxan hostien jarretxuko dugu gizonezkoen sarimotekin. Etxebarritxik hirugarren postuen etorriko da Beñaton haindia, baina dutxatia torren nini, hartu pazientiziaz. Hemen dukugu, baina, bueno, behintzen badaukegu. Bigarren postureko, bueno, lehenko homon hirugarren nahi beran sarisek. Ze hirugarren nahi beran sobretxu, txomuntun buruz jean akordan zenbat iruzan bez. Duko oroigarri bat, eta mozu pare bat elegantiek. Bueno, bigarren postureko seguratik, Xabat Maiotz. Eskerrik asko hurbiltzearren geuro lasterketa honetara. Lasterketa bikain bat indozue. Errekorra bati dozule jakin. Aurreko urteko errekorra bati dozu. Eta zorizionak, tortzegarren, txalo beroa beroni. Eta oin, lehenengo postureko ditxuko dugu Zornotatik, Ander Gerrikatxe Barria. Superrekorra bati duzu. Hirugarna berrekorran bardinin dago, Osea, dano zabize, aurreko urtien baino hobeto, orokorrin. Eta txapela horrekin, aurtengo irabazlie eta errekorran jaubie. Ander Gerrikatxe Barria, txalo bero bat, ordeko zu beste zazki bat bertoko produktukin. Eskerrik asko tortzearren, etorri datorren urtien be, eta zabaldu lasterketa hau. Bueno, eta oin herriko mutilonena aipatuko dugu, ze desgraziz herriko neska honenik ez da egon. Beraz, Xuban Munioz guren etorri podiunera mesedez. Lasterketa bikain indozu, oso gogor ikusetxugu, eskerrik asko parte hartzearren, torri horren urtien be. Igo podiunera mesedez argazkireko. Eta Xubaneri, bertoko produktukin imongotzegu beste lotetxo bat. Txalo bero bat, parte hartzen dan hori, txalo bero bat ikusten egozarien dan hori. Eskerrik asko parte hartzaren danok. Txaramotxeko neske irabazlia izen da... Ane Fernandez. Ane Fernandez, hemen zauz ondioik? Ane, hemen dizabiz? Hemen dibazeuz etorri mesedez urbildu. Bueno, honegaz amaitzu dugu, eta izango otez jarraizan, zozketan urten izen zenbaki danak, eta izenak. Baten batek espaditzu sartu, gogoratu eta urbildu hemendik eta jaso. Bueno, hasiko na zozketan egon dizen produktuen irabazlikin, Opelako produktuen irabazliek Amaia Jaio, Aitor Iturbe,
63 dorsala, 80 dorsala, 182 dorsala. Dorsal 73, 80, 192. Alan da guztibe daukezue panel bat idatzitxe dauezenak irabazle guztiziek. Bidearinen produktuen irabazliek 101, 164, 23, 22, 144. 101, 174, 23, 32, 144. Ziklos manuren irabazliek, zapatilak, 53 dorsalak. Bermeo Solok eskainitako ardokajen irabazliek, 70, 16, 183, 207, 171. 70, 16, 193, 207, 171. Amentxe geure algun daukezue Arbela Eskura gai hemen da saridan zenbakizek. Aquí en el puesto de premios está la pizarra con los números y los nombres agraciados en este sorteo. Tateko sarixen irabazliek, 212, 74.